Egunon Euskal Herriko arraunzale guztiok eta baita kanpotik YouTube bidez, stream bidez gurekin harremanetan zaudeten arraunzale guztioi. Euskadiko Alkimugikorreko txapelketak izango ditugu jarraian, atzo hemen ere urauetan Gipuzkoak jokatu ziren bezala. Argi dago asteburu honetan Legutioko urtegiari eta instalazioei etekina urte osoan ateratzen zaiona, baina desente gehiago aterako zaiola. Guztira gaurkoan 57 estropada izango dira gutxi gora bera, zebaten bat batutzea erabaki dute eta jada lanean ditugu. Hainbat estropada izan da, jakina, ordutegi finkoa izango dute, irtera arraun olimpikoan egiten den bezala desente finkatua egoten da eta bederatzietan hasiera eman zaio infantil mailako 1000 metrotan lehiatuko duten eskifetako lehiari. Esan behar, Santiago Tarrakeko kidea izango dugula lehen txanda honetan, Getxoko Arriluzeko 2 ordezkariak 2 eta 3 kaleetan, Lutxanakoa 4 kaletik eta 5 kaletik, Hondarribiko arraunlaria kidea izango dugula. Lehen hartu eman honetan, atrakotxoa egin diogu, Elias Arrubarrenari, eta, Elias, Gipuzkoako Federazioko presidente jauna, atzo galtzak betelan, eta gaur Euskadiko Federazioko presidente orde bezala ere, hementxe zaitugu lan, ez dakit etxetik jagota zaituzteten eta Legutiora bizitzera bidali, baina, hortxe, ez da, azte buru hontan behintzat. Jala da, egunon Manu, eta ikusentzule guztioi. Egia esan, atzo izan genuen hemen Gipuzkoako txapelketa, gaur Euskadikoa, eta etxetik kanpotan haute eta gaua hemen pasa dugu. Osea, atzotik hemen, dana prestatzen, eta gaurko estropadarako ere dena ahalik eta hobekien izateko. Aprobetxatu dezagun, ontziak 1000 metrotan lehiatu behar badute ere, kontuan izan da, infantil mailako arraunlariak direla, denbora pixka bat beharko dute, 2 minutu eta 6 segundu igaro dira irtera lehen txanda honei eman zaionetik, urrengo txandaren hasera 5 minutu barru izango dugu, eta zera izango da, 1000 metrotan ere, infantil mutiletan jokatuko den beste txanda, 10 partaide bai daude maila honetan, eta horrek zera behartzen du, 2 txandetan jokatu beharra izatea plazer bat izango da, ezta? Maila batzuetan horren beste partaide egotea pena gehiago, beste batzuetan horren beste partaide ez izatea, ezta? Egia esan atzo ere 53 txanda izan genituen estropada osoan, gaur esan duzun bezala 57 txanda, eta ikusten da hemen Gipuzkoan, Euskadin, Bizkaian Alkin mugikorrean lan egiten dela, eta behar bada azken urte hauetan pixkat goraka dijoan modalidadea, disiplina, ezta? Beraz gazte mailetan. Gazte mailari dago. Gehien gazte mailetan, baina azkenean hori oinarria da, gero bakoitzak beraien klubetan beste banko fikoa ere egingo dute, baina behintzat gaztetan eta oinarria Alkin mugikorre hartzea oso ona da. Seniorretan ez bezala, oinarri bezala eta prestakuntzarako hainbat talde gehiagok lan egiten dutela Alkin mugikorrekin alegia, eta gainera badakigu beste talde batzuk ere Alkin mugikorra ardatz nagusi bezala ere badutela, bai Bizkaiko talde batzuk, baita Gipuzkoar beste talde batzuk, Santiago Tarrak esaterako oso emaitza onak lortzen ari den taldea, Bizkaian Raspase eta Arriluze eta guzti hauek egiten ari diren moduan. Hemen nagusitasun handi xamarra ikusten ari gara, ez da? Ikusten dugu Hondarribitarra hemen 5. kaletik abantaila ederra hartu duela eta helmugan. Amaitu ditu bere lanak, 4 minututik berako denbora markatuz eta nagusitasun handi xamarra lehen txanda honetan. Oso kontuan izateko moduko denbora izan ditekela dirudi. Ikusi beharko dugu beste 2. txanda honetan ere zer egiten duten, eta bukaerako emaitza eta txapeldunak eta denetatik aterako dira. Bideak batuta. Noski, denbora guztiak izango dire balerako. Goizan zehar zurekin harremanetan jarraituko dugu, Elias, estropada asko
asko eta ordu asko izango ditugu aurretik. Espero dezagun gure jarraitzaileak gozatu alizatea aulki mugikorrarekin. Ez dakit zer esan izena? Ez, ogandikan beste bat iristeko dakagula indikan nantzean, ematezula ja bukatuta zeudela, Bai, ikusten. Baina lehen kaletik Santiago Tarrakeko gaztea dugu iristeko zai. Eskerrik asko Manu hemen egoteatik gurekin, eta, bueno, nire lanari ekingo diot. Kainet Peñak bere lanak amaitzen dituen bitartean, Elias, sorteon eta jarrituko dugu. Bai gaur eta bai aurrean zehar ere, hurrengo astean ere, Gipuzkoako txapelketak izango ditugu. Alte egin baino lehen, eta aprobetxatu oraindik ere ez dala estropadau amaitu, aulki mugikorrean olako ausardia izan du Euskal Arraun Federazioak, streaming bidez, olako antolaketa bat, goi mailako bateletan ikusi genuen modu berean Pixeleko lagunek eginiko prestakuntza, produkzioa eta retransmisioa. Alegia, ez da ez erdipurdiko mugikorrekin eta egindako hoietakoak. Eskertzekoa aulki mugikorra egiten duten taldeen aldetik eta zuen aldetik ausardia ere, bai. Bueno, aurten estropadak retransmititzeko erabaki hartu genunean, pixkat, disiplina guztiak ematen saiatu ginen. Bai, legezkoa iruditzen zaite, Eta egia esan, gure lurralde honetan, bai aulki finkoak oso arrakasta handia duela, baina aulki mugikorrak ere bere lekua du. Ez gara ahaztu behar nondikan gatozen, eta zenbat txapeldun ditugun Euskadi mailan, eta gero ja Espainia mailan zenbat euskaldun jundiran, eta beraz... Eta olimpikoak ere izan ditugu, zilarrezko domin bat lortu zuen bere egunean Luis Mari Lasupegik Los Angeleseko Joko Olimpikoetan, eta nahiz eta guri iruditzen zaigun tostako arrauna munduko gauzarik garrantzitsuena dela onartu behar dugu. Aulki mugikorrak bere pisu ikaragarria duela munduan. Badakigu gaur egun ere maila duten kirolaria ditugula, ze lehengo astean bertan... Eta ez da buruntan ere, Virginiak. Lehengo astean 3. geratu zinen bi arlari euskaldun, Europako juvenil txapelketan, eta horri aurrera emateko, eta gure aldetik ahalik eta gehiena egin behar dugu, eta gaurko irudiak eta gaurko emanaldia horren fruitu. Aleginduko gara goizan zehar gure mugak ere baditugu gauden kokagune honetatik, baina talde desberdinetako kide batzuk gure ganatzen, bere iritziak eman alizateko, eta pixka bat balorazio bat egiteko, alde batetik zuek aurrera eramaten ari zareten ekintza honen inguruan, eta jakina, bere taldeetatik nola ikusten ari diren aurten, ja aurrera, eta ia amaitzear egon diteken, zein horretan badakigu, traineruak nagusi ditugula, eta 8 txapelketa ja da, bere amaitu ziren, Hondarribiak lortu zuen hemen garaipena Gipuzkoan, Orio garaipena lortu ondoren, eta 8ekin seniorrekin astu egin behar gara, baina oraindik ere Espainiako txapelketak, eta izango dela lana aulki mugikorrean. Elias, hala, venga, kronometroei kaso egitea. Mila esker, gero arte. Oso Manu, gero arte, agur. Bueno, entzun ditugu Elias Arruarrena, Gipuzkoako Federazioko presidente eta Euskal Federazioko presidente ohiaren ordearen, adierazpenak, eta bitartean honek ez duetenik eta goiza osoan zehar horrela izango da. Bigarren txanda jokoan hemen ere infantil mutiletako 1000 metroko estropada, gaurko bigarren finala izango da, beste lehen ikusi dugun hori ere Hondarribiako arraunlariak Oian Zebeiriok garaitu duen txanda horretan ere domila berak zeuden jokoan, maila berekoak bai dira, 10 partaide guztira, eta kaso honetan Donostia Arraunek 2 kide aurkeztu ditu, lehen eta bigarren kaletik dijoazenak, Kaiku 3. kaletik, Deustu 4. kaletik, eta Santiago Tarrak, hemen ere 5. kaletik aritzea tokatu zaio. Ikus dezagun hemen gauzak zertxo bait parekatuagoak, ikusten ditugu, olako nagusitasun horren nabarmenik behintzat ez dugu ikusten, eta dirudienez, kaso honetan, 5. kaletik doan Santiago Tarrakeko kidea izan diteke, demorarik onena markatuko duena, txanda amaituta, jasoko ditugu 2 txandetako
denborak konparatuta garaipenerako sailkapena nola geratuko den, baina postuak nik uste dut nahiko argi ikusten ditugula, eta hortxe, 5. kaletik datorren Santiagotarrakeko kidea lana amaitzear, 4:23, buruzari naiz, Eliasekin hitz egiten ari bainitzen, eta ez dut apuntatu, baina uste dute hogei izan dela. Ja, baita ere, bigarren sailkatuaren lanak, eta, bai, argi dago gauzak desentestuago 3-4, eta azken kidea ere hortxe berehala lanak amaitzear. Listo, amaitu da txanda, eta 24 segundoan sartu dira kideak, eta, arrauneko kideak lortu du garaipena, eta Santiagotarrakekoak txanda honetan, eta Santiagotarrakekoak lehen aipatu bezala. Esan bezala, berehala jasoko ditugu txanda honetako emaitzak, eta jarraian, bikoitzean arituko diren infantil gizonezkoen estropada lehen finala ere izango da. Berehala lanean hasiko zaiguna, lemazaingabeko bikoa, 1000 metrotan, eta final honetan Donostia Arraun, Orio Urkirolak eta Lapurdi Kostako bikidek lehiatuko dute. Lehenkaletik Donostia Arrauneko bikideak, Orio 2. kaletik, Urkirolak 3. eta Lapurdi Kostako arraunlariak 4. eta 5. kaletik 3. final honetan. Hortxe ikusten ditugu epaileen aginduetara, eta berehala ekingo diotela suposatzen dugu bere lanari. Ondoren txanda honetan beste 5 kidek ere lehiatuko dute, eta beste estropada interesgarriak ere izango ditugu. Ondoren infantil mutiletan ere jarraituz, lemazaingabeko 4koan 1000 metrotan ere beste 2 txanda izango ditugu, batean 5 partaide, bestean 4, eta ze polita, aurki mugikorrak duen ikusgarritasuna zalantzarik gabekoa da, eta oraintxe bertan ikusten ari gara Pixeleko lankidek emandako eskenitako imagin hauei esker. Epaileak konformidadeak eskatzen, gainera 1000 metroko estropada izanik, estropada eremu honetan irterak emateko 2000 metrorako hobeto eta gehiagotan erabiltzen den eremua izanik errestasun gehiago izaten dute. Listo, lanean ditugu. Lemazaingabeko bikoan infantil mutiletan 1000 metrotan lehiatzen ari diren lehen txandako kideak. Telmo Aramburu eta Alex Pablos, Donostia Arrauneko lehen kaletik leian dijoazen 2 arraunlariak, 2. kaletik Paul Sarasua eta Aimar Ikatzeta, Orioko bikoan, lemazaingabeko bikoan, Urkirolakeko kideak Manes Begiristain eta Alain Blanco ditugu, eta Lapurdiko 4. kaletik dijoan ontzitik, Andoni Garbizu eta Pierre Ibarburu ditugu, eta 5. kaletik dijoazen lemazaingabeko bikoko arraunlariak, Oian Telleria eta Ibai Saugaber ditugu. Estropada hasieratik hortxe, behintzat daukagun perspektiba honetan, 4. kaletik doazen Lapurdiko arraunlariak izango genituzke estropada buru, gogoratu hauek ere 2 infantilak izanik, gazteak izanik, 1000 metrotan lehiatuko dutela, eta maila hontako lehen finala ikusten ari garela. Bitartean, ikusten dugu, begiratu eta hemen martxan genuen, Aizea Fernandezek
Euskal Arraun Federazioko idazkariak berehala ekarri dizkigu azken emaitzak. Hondarribiako aipatu bezala ordezkaria izan da eskifean infantil mutiletan Garaile, ondorioz Euskadiko txapeldun Oian Zeberio, hain zuzen ere eginiko denbora 4 minututik beherakoa, 3 minutu eta 56 eunenekotakoa izan da. 17 segundora bigarren postuan arriluzeko arraunlaria izan dugu, Xavier Bug Zaraga, eta 3. zailkatua brontzesko domina lortu duena hain zuzen ere, Lutxanako arraunlaria izan dugu, eta bera Ioritz Rodríguez 23 segundora zailkatu den arraunlaria. Hauxe, lehen txapelketak eskaini diguna, eta lehen urrezko domina Hondarribiako ordezkariak lortu duela esan behar. Hortxe, aurrera darrai estropada, 3. minutura hurbiltzen ari gara, eta iparraldekoek hortxe lemazain gabeko biko infantileetako maila honetan, lanean tajuz eta, gero eta alde argiagoa lortzen ari direla, esango nuke, eta arraunean ondo ikusten ditugu, gaztentzako maila eta ontzi nahikoa proposa, trebezi pixka bat behar bai da, bi eskuetara arraun egiteak ere, nik uste dut mesede egiten duela, trebezi hartzeko eta ikasteko, eta, argi dago hobekien moldatzen ari den taldea iparraldeko ontzia dugula, azken metrotan sartuak ditugu, eta zalantzarik gabeko nagusitasuna lehen txanda honi dagokionez, eta hortxe, azken paladak, 4. kaletik dijozen bi ordezkariak, 3:47, behin-behineko denbora, 4 segundo gehiago behar izan dituzte, eta 11 segundora. Ondorioz, denborarik onena, Lapurdi Kostako Andoni Garbizu eta Pierre Ibarburuk lorturikoa izan dela esango nuke, horren beste ontzirekin eta gaudenko gagune honetatik ere, ez da lekurik aproposena zehaztasunez ikusi alizateko, baina hor ikusten dugu kirolakeko, ordezkariek ere lanak amaitu dituztela, eta bitartean, bigarren infantil mutiletako lehenbazain gabeko bigarren finalari azera eman zaio, eta gogoratu, eskifean gertatu bezala, hemen ere ontzi guztiek lehiaketarako denborak markatuko dituztela, eta bitxandetako denborak aztertuta, eta ikusita jakingo dugula nork lortzen duen Euskadiko txapeldun izatea urrezko domina, alegia infantil bikoitz honetan, 1000 metrotan hauek ere jakina, eta urkirolak dugu lehen kaletik Mikel López eta Julen Gartziak osatutako emazen gabeko bikoan, bigarren kaletik Deustuko taldekoak ditugu, Urko Urkola eta Fabian Santiago, 3. kaletik Deustuko ordezkariak ere doaz honetan, Unai Riko eta Oier Arruarrizaga, eta 4. eta 5. kaletatik Santiago Tarrakeko kideak ditugu, Marko Lagurdia eta baita Marko Bienagra, eta bestean 5. kaletik dijoan Santiago Tarrakeko ontzian Alain Gartzia eta Markel Ferreira, eta hemen bai nagusitasuna eta haundia ikusten ari garena. Ez dakit, zerbaitetan, baina aldea ikaragarria edo maila desberdineko ontzi hitz egiten ari garen, bai.
esango nuke lehen ikusi dugun txandako falta zen ontzia ikusi dugula Lapurdiko bigarren ontzia hain zuzen ere, eta horregatik alde horren nabarmena ikustea. Eta gu ja urrengo txandarekin ari ginen, horren beste ontzi ikusita aipatu dugu, eta gerta daiteke momenturen batean nahaztu izatea, ez dagoelako errexegi eta bakar-bakarrik egin beharreko lan eta kontakizun honetan nahazteko ere posibilitate gehiago bai ditugu. Eldi ezaiogun bai, orain bai, amaitu bai zaigu lehen da biziko txanda, alde handi xamarra galdu dute Lapurdiko beste lemazen gabeiko bikoek, baina zorionak etorkizuna direlako, eta hortan jarraituta seguru nago emaitza desinte hobeagoak lortuko dituztela maila hauetan gainera, benetan baliagarria dena zera baita lana egin ahal izatea. Eta hemen ere ikusten ari garenez, alde handi xamarra Urkirolakeko bikideek lortzen ari direna, Mikel López eta Julen Gartziak lanak amaitzear bai ditugu, eta alde bai, benetan handiarekin, amaitu dituzte 3:28 denbora, behin-behineko denbora, baina nik esango nuke berak lortu dutela gaurko denborarik onena, eta beste 3 ontziak hortxe lanak amaitzear ere ikusten ditugu, eta azken sailkatuak ere iritsi zaizkigu Santiago Tarrakeko kideak hain zuzen ere, eta berehala helduko diogu sailkapena zuen ganatzeari, ze hemen ez dago tarte bakarrik, eta infantiletan jarraituta, infantil gizonezkoetan jarraituta 1000 metroko eremuan lemazain gabeko laukoen estropada aurrera doa, hasi zaigu, eta, maila ikusgarriagoa, hain zuzen ere, 5 ontzi dira maila hontan lehiatzen ari direnak, Santiago Tarrakek 2 ontzi aurkeztu ditu, lehen eta bigarren kaletik irten diren ontziak, Hondarribia 3. kaletik, Deustu 4. kaletik, eta Kaiku 5. kaletik. Eta maila honetan ere 2 final izango ditugu, ondoren 4 partaidetako beste finala izango baitugu, Deustu Orio Urkirolak eta Hondarribiako beste ontzi batek lehiatuko duten maila hain zuzen ere. Eta ikusten ari garenez, hemen ere alde handi xamarrak. Eta laukoak bai, zenbat eta arraun hori gehiago izan jakina, ikasgarritasun gehiago izaten du arraunak, eta ikusten dugunez, aldeak ere nabarmen xamarrak batak eta besteen artean, eta azken mezotan sartuak ditugu, ikusgarria, zarantzarik gabe, lemazain gabeko laukoan eskaintzen ari diren ikuskizuna, gogoratu maila honetako lehen, amaitu dituztela bereranak, lehen txanda dugula, eta aldeak handi xamarrak direla inolako zalantzarik gabe. Bigarren kaleko Santiago Tarrakeko ontzia, Santiago Tarrakeko bigarren ontzia, hauek ere lanak amaitzar ditugu, eta ondoren Hondarribia, eta nahiko gurutzatuta badatoz ere, esango nuke Deustukoak ere hortxe ditugula, baita Kaiku ere, ikus dezagun, eta ontzi bakarra falta zaigu, bitartean suposatzen dut, hortxe irteera hartzear izango ditugula, teorian
teorian lanean izan beharko gerituzke, 9:25 iragarrita baitzegoen, ja, txanda, gaurko 6. txanda, Lemazain gabeko laukoko 2. finala, hortxe prest ikusten ditugu, baina berehala lanean, hemen ez dago minutu bakarra galtzerik, gogoratu 57 estropada izango ditugula. Eskerrik asko. Eta lanean hortxe ikusten ditugu 4 ontziak, Deustulen kaletik, Orio 2. Urkirolak 2. eta Hondarribia 4. kaletik, eta hasiera honetan, normala denez, parekotasun handi xamarra ikusten ari gara, eta arraunean serio demonio ekin diotela txanda honetako kideak. Eta bitartean, lehen eskaini dizugu, infantil mutilezkoetan, eskifean Hondarribiako arraunlariak lortutako urrezko domina, berri eman dizugu, Oian Zeberiok lorturikoa, eta amaitu zaigun beste maila, Lemazain gabeko bikoena dugu infantil mutiletan, 1000 metrotan lehiatu dute hauek ere, eta esan behar, aurreratu dugun bezala, naiz eta meritoa hundirik ez duen, Urkirolakeko ordezkariek lortu dutela garaipena, Mikel López eta Julen Gartziak urrezko domina, 3 minutu 48 segundo eta 1600 denborari esker. Lapurdiko ordezkariak izan dira 2. postuan sailkatu direnak, segundo eta 19 Andoni Garbizu eta Pierre Ibarburuk hain zuzen ere, eta Orioko ordezkaria izan da, ordezkariak izan dira, brontzezko domina lortu dutenak, 6 segundo eta 78 sailkatuz Urkirolakeko kideekiko, Paul Sarasua eta Aimar Ikazetak, hain zuzen ere, lortu dute brontzezko domina. Eta bitartean, berrirore, gogoratu lanean ditugula, Lemazain gabeko laukoan infantil mutiletan 1000 metroko eremuan, 2. txandan ari diren arraunlariak, Oriok. 2. kaletik doan Orioko ontzia estropada buru, eta erdiko kaletatik dijoazen ontziak itxura guztien arabera 2 lehendabiziko postuetan, Urkirolak izango genuke sailkapen honetan 2. postuan, eta ondoren Hondarribia eta Deustuko ontziak, naiz eta momentu honetan Deustuko ontzia esten ikusten, baina hortxe, 3 ontzien arteko borroka horretan, esango nuke Hondarribiakoen erreakzio ahalegina ikusten ari garela, eta ez dakit esatiteken erabateko nagusitasuna, baina behintzat estropada ondo helduta daramate oriotarrek, eta arraunean gainera oso sendo ikusten ditugu. Hortxe azken 250 metroetan edo sartuak ditugu, eta itxura guztien arabera berak lortuko dute txanda honetako irabazle izatea, eta gero ikusiko dugu txata bat eta besteetako denborak aztertuta nork zeintzuk diren dominak lortzen dituzten taldeak. Orioren azken paladak ikusten ari gara, hortxe eta Oriok lortu du txanda honetako garaile izatea, ondoren Urkirolak helmugaratzen ikusiko dugu, baita Urkirolak ere amaitu ditu bere lanak, eta azkenean Hondarribia 3. postuarekin konformatu behar izan du, egin du dira, baina ezinezkoa suertatu zaie, eta oraindik ere zertxo bait falta dute Deustuko, lehen kaletik dijoazen Deustuko taldeko arraunlariak, ikusten da gazteagoak direla eta eskarmentu gutxiagoko arraunlariak ditugula, eta ondoren veterano mailako estropada ere ikusiko dugu, eta maila honetan 1000 metrotan ere lehiatuko dute, Deustukoek ere amaitu dituzte bere lanak, orain txanden arteko konparaketak, eta ikusiko dugu nork lortzen duen denborarik onena, eta zetaldek lortzen dituen
Dominak hain zuzen ere eta veterano maila honetan lemazain gabeko bikoetan lehiatzen ikusiko ditugu eta baita eskul bikoitzean 1000 metrotan arituko diren veterano mailako arraunlariak. Argitatxo bat egin behar dugu txanda honen inguruan eta ondorioz berehala jarraituko dugu zuekin eta espero dugu zuek utzi gabe hortxe jarraitzea. Oraintxe arte! Hace bien, manga hace bien.
un poco corto. Es que a veces cosas muy...
Bueno, hementxe jarraitzen dugu orain bai, naztu egin gara sakatu beharreko botoiarekin bakoitzari berea. Eta veteranoen mailako estropadak amaitu zaizkigu, berehala eskainiko dizugu, lehen zuen ganatu gabe utzi ditugun emaitzak, infantil lauko bikoitzean, 1000 metroko eremuan azkenean geratutako sailkapena. Esan dugun bezala veteranoen estropadak amaituta, jarraian infantil mutilekoen 8koen estropada ikusten ari gara. 1000 metroko estropada eremuan hauek ere, infantilak izanik, eta atzokoa errepikatzen ari da, Orio lehen kaletik, Urkirolak bigarrenetik, atzoko estropadari dagokionez oriotarrek nagusitasunez lortu zuten garaipena maila honetan, eta ikusiko dugu, gaurkoan Urkikoekiko gauzak nola geratzen diren, baina 8ko ontzi exigente eta ikusgarriaren estropada ikusten ari gara, etorkizuneko estropada inolako zalantzari gabe tartetxo bat dugunez, aprobetxatuko dugu, infantil lauko bikoitzean 1000 metroko eremuan, esan bezala, emandako sailkapenak bederatzi taldek parte hartu dute, garaileak denborarik onena oriotarrek lortu dute, Alex Atorra Sagasti, barkatu, Gorka Arrojeria, Joel Lizeaga eta Inar Gaztiainek osatutako ontziak. Garaipena lortzeko behar izan duten denbora 3 minutu, 27 segundo eta 81 izan da. Santiagotarrak nahiko gertu 2 segundo eta 78 zilarrezko domina eta brontzesko domina. 11 segundora geratutako Urkirolakeko taldekoak. Amaitu ditu lanak gaur ere lehen dabeziko postuan gizonezkoen mutilen Orioko 8koak infantil maila honetan, 1000 metrotan lehiatu ondoren, eta aldea gaur ere zabal xamarra, berriro ere gogoratuko dugu, atzoko estropadan, 42 segunduko aldea izan zela elkarren artean, gaurkoan aldea ez da horren zabala izango, baina guzitasun handiarekin lortu dute garaipena Orioko arraunlariek, Orioko ordezariak amaitu da estropada 33 segundo gehiago behar izan dituzte Urkirolakeko gaztetxoek, Orikoek baino. Bi ontzi besterik ez daudenez, hemen Dominek ez da banatuko, baina hala eta guztiz ere jakina ikusi ditugu zirenak eta ez zirenak ematen. Gauza bera gertatuko zaigu, infantil emakumezkoetan 8koen estropada ere hemen ikusiko dugu, baina bi ontzi besterik ez daudenez, hemen ere Dominik ez da izango, txapelketarako ez da baliagarria izango. Lehen kaletik arraun lagunak lehiatuko du, eta bigarren kaletik emakumezkoen 8koen maila honetan Urkirolakeko 8koa ikusiko dugu. Atzokoarekin konparatuta, esan behar dugu Urkirolakek bakarrik lehiatu zuela, gaur aurkaria izango dute, eta interesgarriagoa izango da zalantzari gabe, jada jokoan dugun estropada. Eta hortxe ikusten ditugu Urkirolakeko neskak eta baita arraunekoak ere. Lapur kostako neskak lehen kaletik, Urkirolakekoak bigarren kaletik. Eta, lehen metro hauetan aldea handiegirik ere ez dagoela esan behar dugu. Jada eskuartean ditugu 8ko mutilen denborak, eta berehala eskainiko dizkizuegu. Bitartean esan, ikusten dugunez, atzo ere lehiatu zuten Urkirolakeko neskek, oraingoz behintzat, nagusitasuna erakusten ari direla, eta ontzi terdi, 3-4 bat segunduko aldea kentzen diote jada minutu baina gehiago igarro denean hasiera eman zaionetik. Hementxe ditugu, aipatu bezala, infantil mutiletan, 8koetan lortutako denborak, eta Oriok 3 minutu 43 segundo eta 75 egunenekotako denbora markatu du, eta atzo baina alde gutxiago, baina Urkirolak bigarren postuan geratu da, 32 segundora.
Eta bitartean emakumezkoen estropada ere hortxe ikusten ari gara, hauek ere infantil mailako emakumezkoak ditugu, 1000 metrotan lehiatzen ari diren emakumezkoak, eta aldeak itxuraz behintzat gizonezkoetan, mutiletan, baina estuagoak izango direla esango nuke. Goiza aurrera doa, veteranoen mailan ere izan ditugu hainbat estropada, baina berriro ere etorkizuneko arraunari helduta, mutiletan Orioren beste garaipena, naiz eta lehen ere esan dugun bezala, partaidetza eskasa izanik, biontzik besterik parte hartzen ez dutenez, Dominik ez da banatuko maila honetan. 3. minutura hurbiltzen ari gara estropadari zera eman zaionetik, eta Urkirolakeko neska infantilak nagusitasun handi xamarrarekin lortzen ari dira, behintzat estualdi handirik gabe lortzen ari dira estropada aurrera eramatea, eta arraunean ondo ikusten zaie. Ontzia zertxo bait landu dutenaren seinale Urkirolak desiente lantzen du aurkimu ikorra maila guztietan, baita senior mailan ere, eta azkenean hori antzamaten da, Orio eta baita Algorta eta Raspasek eta beste Hondarribiak gazte mailekin aurkimu ikorrean lan desiente egiten dutenaren adierazle, erritmoa zertxo baite igo dute, azken metrotan sartuak bai ditugu Urkirolakeko neskak, estualdi handirik gabe, hortxe azken paladak ematen ikusten ditugu, 38 paladan lanak amaitzear, eta ea, markatzen duten denbora, 4 minututik beherakoa izango dute, 3:48, guk hartutako denbora, 3:48, eta hortxe azken 2 paladak ematear. 11 segundo gehiago behar izan dituzte. Larrun Kosta, iparraldeko taldekoek. Garaipena esan bezala, naiz eta berriro ere gogoratu Dominik ez den izango. Infantil emakumezkoen 8 1000 metroko eremuan, 3 minutu eta 58 segunduko denborarekin, Urkirolakeko neskak konparatu dezagun, atzo markatutako denborarekin, desinto betu dute, aurkaria hortxe izateak, bere eragina izan du, atzo 4 minutu eta 6 segundo behar izan zituzten lanak amaitzeko, eta ondorioz, 8-9 segundotan, hobetu dute, behin-behineko denbora eta hitz egiten ari gara gaurko denborei dagokionez, atzo markatutako denbora. Oriok garaipena infantil mutiletan, eta Urkirolak 2. postuan zerkatu da. Eta aipatu bezala, berehala jasoko ditugu denbora ofizialak, baina garaipena lortu dute Urkirolakeko neskek, Oiane Salaberria, Aiuri Gorriti, Maili Murua, Amaia Matias, Aizpeagoia, Olivia López, Libe Etxabe, Amaiur Bakeriza eta Markel Akuña osatutako 8koa izan da denborarik onena lortu duena. Eta berehala hurrengo estropada hortxe, emakumezkoen infantil eskifean, gaurko 14. estropada izango dugu, eta hemen 4 partaide, berehala ekingo diote egin beharreko lanari, Orio lehen kaletik, Lutxana bigarrenetik, Santiago Tarrak 3. kaletik, begira Santiago Tarrak ez dugu aipatu, eta Santiago Tarrakek gaur egun eta urte asko dira, aurki mugikorrean bakarrik aritzen den talde gutxienetako hori dugu irungoek dutena. Lanean ditugu eta Donostia Arraunekoak 4. kaletik, infantil emakumezkoen eskifean 1000 metroko eremuan, eta ikusten dugu 4. eta 3. kaleko Donostia Arraunek eta Santiago Tarrake lehiari sendo heldu diotela, eta itxuraz zertxo bait bola baina pixka bat gehiago erakutzita, Santiago Tarrakeko
ordezkari dator, Maialen Zapiain, hain zuzen ere, baina ikusiko dugu, oraindik ere minutu batera ez baita iritsi, hasera emandako estropada hasitako denbora. Eta bigarren posturako lehia benetan estua, ze estropada polita, lehen da biziko minutu hontan behintzat, orain arte ikusi dugun estropadarik estuena esango nuke, infantil emakumezkoetan eskaintzen ari zaiguten lehia ikusgarria. Ditu dienez, aurretik lehen kalea, eta laugarren kalea eta hirugarren kalea ere hortxe ikuste dugu. Santiago Tarrak, Lutxana eta Donostia Arraun Oriorekin batera lehia ikusgarrian, bai. Bitartean baditugu zuen ganatzeko beste denbora batzuk. Eta bai, infantil 8koan, oraintxe ikusi dugun estropada horretan, Urkirolakek lortu duen estropada horretan, Urkirolakek behar izan duen denbora, 4 minutu eta segundo bakarra izan dugu, eta Larrun Kosta, bigarren postuan zelkatu da, 12 segundora, 2 partaide izanik, berriro ere esan behar dugu, eta gogoratu beharrean ere izango gara izan zehar, hau gertatzen denean behintzat, txapelketarik ez dela izango biontzik bakarrik parte hartu bai dute, baina garaipenak horrek ez du ezan nahi meritorik ez duenik, eta infantil emakumezkoen mailan 8koan Urkirolakek lortu garaipena, gizonezkoetan Oriok lortu duen modu berean, baina hauek bere dominak jasoko dituzte, baina guk hurrengo estropadari heldu behar diogu, 14. estropada, eta hortxe ikusten ari gara eskifean nola ahalegintzen. Ari diren lehen kaletik, Orio, Lutxana bigarrenetik, 3. kaletik, Santiago Tarrak eta Donostia Arraun 4. kaletik, aldeak nabarmentzen ari dira, zabaltzen ari dira, normala denez estropada aurrera joan ala, baina hasera behintzat oso parekatu eta lehiatua ikusi dugula, onartu behar dugu, eta estropadaren amaierara hurbiltzen ari garen honetan gauzak nola doazen. Hurrengo estropada, infantil mailarekin jarraituta, emakumezkoetan bikoitzeako estropada izango dugu, infantiletan jarraitzen dugunez 1000 metrotan lehiatuko dutelarik, Harri Luze, Hondarribia eta Kaikuko ordezkariak. Hortxe estropada aurrera doa, jakina bakarka arraun egiteak esfortzu handiagoa eskatzen du, edo behintzat denbora luzeago batean lehiatzea, eta hortxe ikusten ari gara, muga puntutik gero eta gertuago nola ditugun infantil mailako emakumezkoen eskifak. Lehen kaletik Donostia Arraun, Santiago Orio barkatu, Lutxana bigarrenetik, Santiago hirugarrenetik eta Donostia Arraun 4. kaletik, ikus dezagun, txiro guztien arabera Santiago Tarrakek lortuko du garaipena, baina gauzak bai, ez du iritsi dira, eta rokeria hondirik gabe, ja. Bueno, 2 segunduko aldea 2 ontzien artean, Santiago Tarrakek lortu duela garaipena esango nuke, eta amaitu baino lehen ezinean Donostia Arrauneko arraunlaria hor ikusi dugu lerr eginda hilti zaigula, eta lehen kaletik joan Orioko arraunlariak ere hortxe amaitu ditu bere lanak. Bitartean, biko eskulea lanean, 1000 metrotan, infantiletan jarraitzen bai dugu, emakumezkoen mailan, eta hemen ere 3 partaide ditugu, ondorioz txapelketarako balekoa izango da. Harri Luze, Hondarribia eta Kaiku lanean, ea denborak berehala jasotzen ditugun eskifean, estropada ikusgarri izan bai da, hor ikusten ari gara Ureko epaileak bandera txuria ere altxatu duela, balekoa estropada, eta aurrera darrai 15. estropada, hain zuzen ere horre ikusten ari garena,
Arri luze Hondarribia eta Kaiku Bizkaiko bi ontzi ikusten ditugu maila honetan, emakumezkoen maila honetan, eta estropada hau ere, nahiko parekatua, baina eskifean ikusi dugunarekin iruditzen zait gu behintzat gozatu izan dugula, ez dakit bertan izandako arraunari guztiek gauza bera izango duten, ze nahiko beteta ere ikusi ditugula aitortu behar dugu, baina estropada ikusgarri eta polita izan dela ez dago inolako zalantzarik, bai, hementxe ditugu jada denbora ofizialak eta Santiago Tarrakeko ordezkaria izan da, aipatu bezala Maialen Zapiain garaie izan duguna 4 minutu 34 segundo eta 74 eunenekotako denborari esker, segundo eta 29 eunenekora Ane Franco Lutxanako arraunlaria izan dugu bigarren postuan sailkatutakoa. Donostia Arraunekoak 3. postuan sailkatu da, Aimara Jauregi, hain zuzen ere 12 segundora esan bezala, eta 25 segundora Aroa Iraeta Orioko arraunlaria sailkatu da. Urrezko domina Santiago Tarrakeko ordezkariak, Lutxanakoak Zilarra eta Donostia Arraunekoak brontzezkoa ederki merezita, bai, eta ederki merezita aipatzen ari gara, beste guztiak bezala, alegia eta helmugatik gero eta gertuago ikusten ari gara, biko arraunean datozen emakumezko infantilak, gero eta lan gutxiago falta dutela, oraindik ere bai, Laregun bat metro faltako dituzte, baina hemen gauzak itxuraz, lehengo estropadan ez bezala, aldeak, nabarmenagoak, handiagoak, eta olako helmugaratze esturik ez dugula ikusiko esango nuke, horren arteko helmugaratze estuenetarikoa izan bai dugu, amaitu berria izan den eskifeko banakako 1000 metroko emakumezko infantilen estropada. Eta esan behar dugu, infantil bikoitzean bi izango ditugula estropadak, lehendabiziko hau ikusten ari garena Arri luze Hondarribia eta Kaikuko ordezkarien artekoa, eta beste finalean 4 partaide izango ditugu, Hondarribia, Lutxana, Orio eta Urkirolakeko arraunlariak lehiatuko dutena. Gero eta gertuago, azken 200 metrotan sartuak ditugu txanda hontan lanean ditugun ontziak eta Kaikuko ordezkariak hortxe datoz, lehendabiziko postuan, 3. kaletik dijoa zen Kaikukoak, hain zuzen ere, eta esan bezala bai aldeak hemen desente zabalagoak lehengo estropadarekin alderatuta. Azken paladak ematen, Kaikuko ordezkariak, amaitu dituzte bere lanak, eta hirugarren kaleak amaitu ondoren, ikus dezagun, Hondarribiako neskak hauek ere lanak amaitzear, bigarren postuan. Eta bitartean honek ez duetenik aipatu bezala eta estropada guztiak jarraitzeko ere nahiko komeri lehendabiziko txanda hau bikoitzeko estropada amaitzear dugula, Arri luzeko ordezkariak helmugaratzear ditugula, urrengo txandari hasiera eman zaio, 4 partaide, esan bezala, Hondarribia, Lutxana, Orio eta Urkirolak hain zuzen ere, hortxe, amaitu dituzte lanak 3. postuan eta alde desente galduta Arri luzeko ordezkariek, eta serio datoz eta lanean ondo, estropada buruan Orioko arraunlariak, eta itxuraz berak markatu ditzazkete lehengo txandan ikusitakoaren arabera, gaurko denborarik onena maila honetan.
bikoitzean datoz, 1000 metroko ere muan infantil emakumezkoetan, maila hontako bigarren finala, 3 izan ditugu lehen da bizikoan, eta Kaikuk lortu du lehen da biziko postua, ikustezagun oriotarrek, eta baita, Lutxana Urkirolak eta Hondarribiko ordezkariek markatutako denborak, eta aldeak hemen ere, agian ez dira izango lehengo txandan izan direnak bezain zabalak, baina erabateko nagusitasunarekin ikusten ari gara Orioko ontzia, bikoa, zenen ondo datorren, estropada buruan Naroa Aduriz eta Jare Millaresek osatzen duten bikoa. Azken paradak, ritmo politean datoz eta ontzia oso ondo navegatzen. Eta markatzen duten denbora, ja! Amaitu dituzte bere lanak Orioko ordezkariek, Orioko arraunariak. Eta jarri dezagun. Ja! Laugarren kalea. Lehen kaleak. Ja! Bigarren kaleko ordezkariak. Eta ja! Laugarren kaleko Urkirolakekoak geratu dira laugarren postuan, eta orain denborei etxoin beharko diegu, baina itxuraz Orioko arraunariak markatu dutela denborarik honen izango nuke, baina epaileek berehala eskeniko dizkiguten denboren sai geratu beharko gara 7 ontzik lehiatu bai dute maila honetan, eta bitartean eta hau ere hainbatetan errepikatu beharko dugu gaurko goizan zehar. Honek ez dutenik 17. estropada izango bai dugu berehala jokoan, infantilen mailan jarraituta, 1000 metrotan, lauko bikoitzean ikusiko ditugu mutilen mailan post ontzi, hain zuzen ere. Hondarribia kaletik, Orio bigarrenetik, Getxo hirugarrenetik, Harrituze Getxo, Orioko bigarren ontzi bat, laugarren kaletik eta bosgarren kaletik, Urkirolakekoak izango ditugu. Eta jaso ditugu infantil emakumezkoetan bikoitzean markatu diren denborak, eta bai, ez dugu gutxik egin, eta Orioko neskek lortu dute garaipena, urrezko domina, 4 minutu eta 81 eunenekotako denbora markatu bai dute. Eta bigarren postuan Hondarribia sailkatu da 12 segundora, 18 hirugarren postuan Lutxanako bikoa. Orioko arraunariak Naroa Aduriz eta Jare Millares izan dira urrezko domina lortu dutenak. Eta lanean ditugu urrengo estropadako ontziak, lauko bikoitzean 1000 metroko eremuan emakumezkoak, laukoak emakumezkoen mailan, eta ikus dezagun nola doan estropada, zertxo bat gurutzatuta, baina haizeak ez dirudi gaurkoan eragin handiegia duenik, baina itxuraz, behintzat, hirugarren kaleko Getxoak izango genituzke estropada buru momentu honetan, eta gainera ez dakit, baina kunxamar lortu dutela estropada buruaz jabetzea esango nuke. Ezagun estropada horrela joan gauzak parekatzen diren. Arraunean, oso hauek ere sendotasunez ari direla ez dago zalantzarik, eta gainera bigarren posturako, hirugarren postu gehietarako parekotasun desente handiagoa beste ordezkarien artean. Lehen minutua bete den honetan, horrela zitxoren bat ere izan dute, litraboren bat gazteak ditugu, eta oraindik ere ikasteko denbora asko daukaten arraunlariak beren zorionerako. Esan bezala, ikusi duguna azken estropada horretan, bikoitzean Oriok urrezko domina berria lortu du, eta gerosiago
zehatzago baiezat hori izango dugu, baina orain arte iruditzen zait oriotarrak ditugula, buruzko domin gehien behin-behineko sailkapen honetan lortu dituztenak. 17. estropada aurrera doa, eta emakumezkoen infantil mailan orain arteko estropada eskaini dizkizuegun, aipatu dizkizuegun guztietan infantil mailakoak izan ditugu, 1000 metroko eremuan, 1000 metrotan ere veteranoen estropada batzuk ikusi izan ditugu maila desberdinetan, baina jarraipen berezia eskaini behar diogu etorkizuneko arraunari eta eliteko arraunari. Eta hori ari gara ikusten lauko bikoitzean 1000 metroko eremuan, infantil emakumezkoetan Hondarribia Orio, Getxoko Harriluze, Orioko bigarren ontzi bat, eta Urkirolak Leian, eta oraintxe azken 100 bat metroetan sartuak ditugu, maila honetan lehiatzen ari diren ontziak. Ondoren beste eten txiki bat izango dugu, veteranoen mailako estropada 2 izango ditugu, eta ondoren kadete mailari helduko diogu bai gizon eta baita emakumezkoetan ere. 3 minutu igaro dira estropadari hasera mantzaionetik, eta 30 segundoren bueltan iruditzen zaitu hortxe izango ditugula txandantako lehen sailkatuak, eta itxura guztien arabera estropada eremuaren erdierditik datozen Getxoko arraunlariak izango ditugu, Harriluze taldeko arraunlariak lanak amaitzear, bigarren postuan ere nahiko sendo oriotarrak datoz, baina iruditzen garaipenerako arazorik ez dutela izango ez. Harriluzeko neskek, ja, 3:50, ja, Oriok 3:53, behin-behineko denbora zari gara, baina postuak behintzat oso argiak ditugu, eta ja, eta ja, bueno, txanda honei ere amaiera eman zaio, eta behintzat lehen eta bigarren eta hirugarren postu eta garako zalantzarik ez dago, keska bakarra agian ze denbora markatu dituzten, baina hori bere, zalantza hori berehala argitu ahal izango dugu zuekin, berehala epaileek eskuratuko bai dizkigute txanda honetan izan diren denborak. Atzo Gipuzkoako txapelketa jokoan zegoela, Orioko laukoak lortu zuen denborarik onena, Hondarribiko beste bi laukoak atzetik izan zituztelarik, ondorioz Urkirolak eta Orioko bigarren laukoak ere lehiatu zuen eta 4. postuan sailkatu ziren. 8koak izango dira ondoren, veteranoen mailan, eta baita lauko gizonezkoen 8koak lanean ditugu jada, eta baita veterano mailan jarraituta lauko bikoitzean arituko diren bi ontzien arteko lehia. Estropada berean irtengo badira ere, 18. gaurko estropada honetan veterano mailako lehiakideak izango ditugu, tartetxo bat egingo dugu eta berehala jarraituko dugu gure kontakizunarekin. Kadete mailari hasiera emanez gaurko 19. estropadari. Horrentxe arte.
Bueno hemen jarraitzen dugu eta oraindik ere jarraituko dugu hainbat estropa bai dira. Oraindik ere jokatu beharrekoak oraintxe irtera hartu dute emakumezkoen 8koan kadete mailan jokatuko den lehen dabiziko estropa da 1500 metroko eremuan 2 ontzik parte hartuko dute. Pasai Donibaneko 8koa emakumezkoan eta baita Oriokoak ere ikusten duzuenez 40 segundo igaro dira. 2 ontziak lehiari heldu diotenetik eta gauzak oraindik ez du. Baditugu zuen ganatzeko emaitza batzuk zorretan geunden behintzat guk aipatu beharko ditugu naiz eta ikusi izan dituzuen pantailan. Infantil emakumezkoetan lauko bikoitzean arriluzeko ordezkariak lehen ikusi duzuen bezala lortu dute denborarik onena 3 minutu 51 segundo eta 72 eunenekotako denborari esker. Ontzia osatu duten 4 neskek, Uxue Boronat, Begoña Vidal, Jone González eta Libe Etxandia izan ditugu. Bigarren postuan Orioko ordezkariak sailkatu dira 6 segundora, ondorioz zilarrezko domina lortuko dute Orioko ordezkariak eta 22 segundora 3. postuan Hondarribiakoak geratu zaizkigu lauko bikoitzeko infantil mailako emakumezkoen mailako estropadan. Bitartean ikusi izan duzue 8koen veteranoen estropada, baita lauko bikoitzean ere Santiago Tarrakekoak aritu dira, eta 8koan ere Santiago Tarrakeko ordezkariak izan dira denborarik onenak markatu dituztenak. Itxaslagunak Barakaldo bigarren eta Deustu hirugarren postuan sailkatu den bitartean veterano mailari dagokionez. Eta berriro ere barkatu heldu behar diogu lehian dagoen estropadari. Aurretik ikusten ditugu zertxo baite aurretik Orioko 8koa osatzen duten arraunlariak eta berehala izango ditugu helmuga puntutik gertu hauen abiadura haundia bixia izaten baita. Aurrera doa estropada, 3. minutura hurbiltzen ari gara, aldeak ez dira. Erabat erabakiorrak, baina ikusten dugu Orioko 8koa ondo datorrela eta ondo eusten ari zaiola estropadaren nagusitasun horri. Aipatu behar eta pena da, baina itxuraz, ez da lehiaketa ofizialik izango, ez da Euskadiko txapelketarik jokoan izango, baina meritori behintzat ez dute falta. Ez arraularita ez da, talde hauek, 8koak osatzea, beti desente saiagoa izaten baita, eta txapelketarik ez izan da ere, txapelketa ofizialik ez izan da ere, hortxe ikusten ditugu 2 ontziak leia estu, eta politean, azken 250 300 metroak pasa dituzte eta oriotarrak aurretik jarraitzen dute, baina, 3-8koren aldea egon diteke elkarren artean. Ikusi behar erreakzioa leginik egiteko posibilidaderik duten San Juandarrek eta estropada estuago bat egiteko posibilidadea duten, baina oriotarrak ondo usten ari zaiote eta agian ez dakit ez ote diren berak, gora egiten ari direnak bere erritmoan eta aldea zertxo baita areagotzea lortzen ari ote diren. Ez, alde areagotzea ez, baina ondo eusten ari zaiote alde horrei, 8ko eta erdiko aldea. Lanak amaitzear, gogoratu 1500 metrotan jokatzen den lehen estropada dugula hau, ondoren emakumezkoen kadete mailako Euskadiko txapelketa izango dugu, hemen lauko bikoitzean 2 txanda
izango ditugu. Baina aldi ezaiogun 8koen estropada interesgarri eta ikusgarri honi, oriotarrak lanak amaitzear, 1500 metroak berehala burutuko dituzte. Ja, 5:19 behin-behineko denbora bada ere. 5:19 eta ja, San Juandarrak ere amaitu dituzte. Bere lanak, txapelketarako baliagarria ez izan da ere denbora ofizialak berehala jakitera emango dizkizuegu. Eta behonde jolea, maila hontan eta olako txapelketari gainera jokoan izan gabe lehiatu duten bi taldetako arraunari eta bi taldei, jakina. Azken finean taldearen babesa ere beharrezkoa baita olako erroka batei aurregin al izateko. Amane Basurto, Irati Olaizola, Maili Erguin, Maialen Arostegi, Elene Urrestilla, Naia González Txabarri, Lia Gaztañazpi, Iraia Aizpurua eta Oian Manterolak osatutako 8koa izan da bi ontzien artean garaipena lortu duena Oriokoa hain zuzen ere. Eta hurrengo estropada hortxe Leian ikusten ditugu lauko bikoitzean kadete mailako emakumezkoen lehen estropada, gaurko 20. estropada dugu eta lau partaide ditugu estropada honetan. Lehen kaletik Kaikuko ontzia, bigarrenetik Urkirolakeko ordezkariak, hirugarrenetik Getxoko Arriluzekoak eta laugarren kaletik Santiagotarrak taldeko mugalari taldea den ordezkariak. Eta ondoren beste hiru ontzi ere izango ditugu eta bertan Kaikuko beste ontzi bat izango dugu. Donostiarraunek beteko du bigarren kalea eta Oriok hirugarren kalea kadete emakumezkoen lauko bikoitz lehen finala ikusten ari gara. Minutu terdi igaro da gutxi gora bera estropadari hasera eman zaionetik, denbora ofizialak baditugu, naiz eta txapelketarako baliagarriak ez diren izango, eta Orioko emakumezkoen kadete 8koak 5 minutu 21 segundo eta 17 eunen behar izan ditu lanak amaitzeko, eta bigarren postuan San Juandarrak geratu dira 6 segundora. Urreko estropada honi heldu behar diogu, eta estropada hasi zaigula 2 minutu igaro diren honetan, gauzak ez du xamar, oraindik ere normala denez, baina estropada aurrera joan ala, argitzen joango dira inolako zalantzarik gabe. Postuak, aldeak eta ikusi beharrekoak. Kadete emakumezkoen estropada, 1500 metrotan lauko bikoitzean lehian ditugu eta lehen posturako, oraindik ere gauzak nahiko estu ikusten ditugula esan behar. Bi talde bizkaitar, bi talde gipuzkoar, elkarrekin lehian. Oraindik ere 500 metro falta dituzte, 1500eko eremu hau bete ahal izateko. Lauko bikoitzean kadete mailako emakumezkoen lehen finala ikusten ari bai gara gaurko 20. estropada, eta guztira 7 ontzik parte hartuko dute maila honetan. Ondoren gizonezkoen mailako estropadak izango ditugu, kadete mailarekin jarraituta, lauko lemazain gabekoa, bertan beste lemazaindun lauko bat ere irtengo da, Hondarribiak aurkeztuko duena, baina jakina txapelketarako ez da baliagarria izango berak markatutako denbora hori. Bestela lemazain gabekoan 4 izango dira partaideak, eta ondorioz hortan bai txapelketa ere izango dugu, amaitzear dugun honetan izan dugun modu berean.
Aurrera doa estropada eta laugarren kaleko Santiago Tarrakek izango nuke daramala estropadaren nagusitasuna. Baina espero beharko dugu zertxo bait gehiago. Ea, getxokoak ere Urkirolak eta Kaikokoak etekin ateratzen dioten bere arraunkerari. Baina itxuraz Santiago Tarrakekoak izango genituzke lehen da biziko postu horretan, gerturatzen zaizkigun gure kokagune honetara, epaileak dauden kokagunetik nahiko gertu gaude eta ondorioz referentzi garbiak lortu alizateko pizkatxo bat itxoin beharrean ere bagara. Bai, Santiago Tarrak hortxe dator, laugarren kaletik zertxo baita urreratuta eta hasieratik ikusi dugu maila polita ematen ari zirela eta eusten ari zaiote. Lauko bikoitzeko emakumezkoen kadeteko lehen finalean denborarik onena markatuko dute. Erne, ja, 5:21, behin-behineko denbora eta ja, 6 segundo gehiago behar izan dituzte Urkirolakekoak. Erne, hortxe. Ja. Eta oraindik ere pixka bat, baina gehiago falta dute Kaikuko ordezkariak. Bitartean, ikusten ari gara, hurrengo txandako ontziak prest ditugula, maila berean irtengo diren kadete emakumezkoen lauko bikoitzean, ja lanean ditugun 3 ontziak Kaiku, Donostia Arraun eta Orio lehian, eta ikusi behar ze denbora markatzen dituzten, eta hortxe lanak amaitzear ja lehen kaleko Kaikuko ordezkariak ere amaitu dituzte bere lanak. Baina etxoin beharko dugu, bitxandetan markatutako, lortutako denborak alderatuta. Jakingo bai dugu maila honetan, ze taldek lortzen duen Euskadiko txapeldun izatea. 7 ontzi lehian izan da, hemen bai, ez dago inolako zalantzarik. Euskadiko txapelketa jokoan izango dela jokoan. Eta Euskadiko txapelketa horretarako lehiatzen, borroka estua ikusten ari gara. Lehen da biziko postu horretarako, aldeak oraindik ere handiegiak ez badira ere, Donostia Arraun eta Orioren artean lehen posturako borroka ez duena, eta 3. postuan oraingoz Kaikuko ordezkariak ikusten ditugu, lehen kaletik dijoazen Kaikukoak, eta estropada aurrera joan ala, alde zertxo bait gehiago lortzen ari direla esango nuke Donosti Arrauneko neskak, arraunariak, 2. kaletik doazen Donosti Arrauneko neskak. Gogoratu lehen maila berean izan ditugun lehiakideen artean Santiago Tarrakek lortu duela postua. Eta ikuste ezagun txanda honetan desente estuago doaz gauzak, eta horrek auspotu egingo ditu zalantzarik gabe lehian ari diren 3 ontziak, bai, erreakzioa ikusten ari gara baita ez dakit anguloa den, edo ez, baina iruditzen zait Kaiku momentu batean nahiko deskolgatuta bezala nahiko atzean ikusi dugun moduan, hor lehian jarraitzen duela, eta oraindik ere gauza asko daudela erabakitzeke aldeak ez direlako oraindik ere bat ere erabakigarriak. Estropada erdia igaro, eta Arraunek 2. kaletik doan Arrauneko ontziak lehendabiziko postua mantentzen du, baina Oriotarren erreakzioa ikusten ari gara, Arraunkera luzeagoa, sakonagoa, eta joaldia eta parean jartzea lortu dutela esango nuke, 36 pala eta erdi hartu berri dizkiegu Orioko arraunlariei, arraunekoak ere ritmo atzekoan doaz, baina lehia argi dago, badagoela txanda honetako denborarik onena lortu alizateko, eta berriro ere diot horrek bere eragina izan dezakela azken emaitza
horretan. Donostia Arraun, Orio eta Donostia Arraun, lehia itxi, eta estuan, bai ditugu, eta itxuraz, azken metroraino luzatu ditekeen lehia ikusgarria eskaintzeko asmoz. Zeso atzean geratu dira kaikukoak, baina momentu batean ere reakzio polita ikusi dugu kaikukoen aldetik. Ondorioz ezin izango ditugu erabat baztertu. Lauko, bikoitz, kadete emakumezkoen mailako estropada honetan, 34-35 palada, Arrauneko neskek, oriotarrek baina erritmo zertxo bait bajuagoa, 35 eta erdian jarraitzen dute Orioko ordezkariak, eta azken 300 metroak egitear ditugu, eta borrokak berean jarraitzen du, hau ere estropada ikusgarria, lehen ere eskifean, eskif infantil emakumezkoetan uste dute izan dela lehia estropada benetan parekatua ikusi ahal izan dugu, eta itxuraz ikuskizun hori errepikatzeko asmoz izango gerituzke txanda hontan lanean datozen, bai, infantil eskifean gauzak oso estu izan dira, segundo eta 39 Santiago Tarrakeko ordezkariak Lutxanari kendu emakumezkoetan kendu dion denbora, eta hontan ere kronometroak iruditzen zait adi eta zur izan beharko dituztela epaileak, normala denez, bakoitzak ze denbora markatzen duen ikusteko. Baina berriro ere esan behar, estropada doan moduan iruditzen zait denbora oso on bat lortzeko baliagarria izan daitekela Euskadiko txapelketari begira, eta orain bai esan dezakegula kaikukoak zertxo bait lehen galetik dijoazen kaikukoak atzeratuta geratu direla lehia honetatik. Ritmoa suposatzen dut orain zertxo baite igoko dutela, Arraunkera behintzat sakontzen ikusten ari gara, bai, 38 paladan datoz orain Arrauneko neskak, ikus dezagun oriotarren ritmoa, 36 eta erdi, 37, baina orain bai jotzen ari zaiote, bai, eta lehia polita, estua, Orio, bai, aurre branka sartu diete oriotarrek, eta eutsi egingo diote, ja! Bueno, az estropada ikusi duguna, ikusi behar kronometroek zer dioten garaipenerako, baina estropadari dagokionez, lehia ikaragarri, estu, borrokatu, polita, ja, eta azken metroraino, erabaki ezen lehia, Donostia Arraun eta Orioko lauko kadeteek, lauko bikoitz kadeteek, eskaini digutena. Ea berehala jasotzerik ditugun sailkapenak, emaitzak, baina benetan gozatu dugu, bai, estropada honekin ere. Eta lanean urrengo estropada ere badugu, gaurko 22. estropada, eta bertan gizonezkoen lauko lemazain gabean, Pasaidon Ibane lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Deustu hirugarrenetik eta laugarren kaletik Deustuko beste laukoak lehian izango ditugu, eta hauekin batera beste lauko bat ere izango da, baina txapelketarako baliagarri izango zen denbora markatuko duena. Lemazaina duen laukoa ere hortxe izango da, Hondarribiak aurkeztutako ontzia, hain zuzen ere, baina oraindik ere gozatzen ari naiz, ikusi dugun amaierarekin, oriotarrek garaipena lortu duten horrekin, eta etxoiten jasotzen ditugun denborak, jakiteko behintzat bietako nor den Euskadiko txapeldun lauko bikoitz kadete emakumezkoetan. Eta entxo bat egin dugu, eta berehala, ea emaitza hori ematerik daukagun, naiz eta denborak oraindik ere ez jaso. Eta
Doble School infantil mutiletan irabazleak kirolak taldeko Mikel López eta Julen García izan ditugu. Bueno, hemen jarraitzen dugu eta esperuan jasotzen ditugune azken emaitza horiek. Beretan jakin dina sortu bai digu ikusi ditugun estropada horiek. Emakumezkoen kadete mailakoak oraingoz behintzat amaitu zaizkigu eta lanean ditugu esan bezala gizonezkoen lemazaingabeko laukoen lau ontziak eta baita lemazaindun laukoa ere. Hondarribiako laukoa ere leian ikusten ari gara, naiz eta denbora batek ez duen zer ikusirik izango txapelketari dagokionez. Pasai Donibane lehen kaletik, Orio bigarrenetik deustu hirugarren kaletik, laugarren kaletik ere deustuko bigarren ontzia, eta esan bezala lauko lemazainduna Hondarribiak aurkezturikoa ere gizonezkoen kadete mailako estropadan 1500 metroko eremuan gaurko 22. estropada izango da, eta ondoren bikoitzean ere gizonezkoen estropada ikusiko dugu, estropadak ikusiko ditugu, zebitxandatan banatu behar izan dituzte, alegia 10 ontzik parte hartuko bai dute maila honetan, eta bi finaletan, bi estropadetan banatu beharrean izan dira antolatzaileak. Bitartean aurrera doa laukoen estropada, eta hemen ere itxuraz orain arte oriotarrak izan ditzazkegu estropada buruan, baina San Juandarrak ere etxigabe, lehen kaletik dijoazen San Juandarrak oriotarrei eutsi nahiean, lehen eta bigarren kaleko ontziak, eta jakina, borroka horretatik kanporatuak geratu nahi ez duten besteak ere deustuko bi laukoak, eta lemazaindun Hondarribiakoen laukoak ere referentzi bezala erabilita, alik eta denborarik onena markatzeko helburuarekin ari dira bere lanean, ari dira bere esfortzuan, eta ea zeintzuk diren azken emaitzak bikoitzeko estropadara iritsi baino lehen. Azken metrotara hurbiltzen ari zaizkigu. Eta oriotarrak hortxe ikusten ditugu, aurretik bai. Azken metroetan oriotarrak lortuko dute lehen da biziko postua. Bigarren kaletik dijoazen oriotarrak, eta bigarren postua San Juandarrek lortuko dutela esango nuke. Eta bitartean bikoen estropadari ere azera eman zaio, Orio, Pasai Donibane, eta deusto, eta Hondarribiako lemazaindun laukoa ere, lanak amaitzear, bitartean beste laukoa, oraindik ere metro batzuk falta dituen bitartean. Bueno, eta jaso dugu, aipatu ari garen estropadan ikusitakoaren denborak, eta zer esan martugu, emakumezkoen kadete lauko bikoitzean Santiago Tarrakek lortu duela denborarik onena 5 minutu eta 25 segundo eta 85% denborari esker. Urkirolak izan da bigarren sailkatua, ondorio zilarrezko domina jasoko duen taldea 5 segundora geratu direlarik, eta getxoko harriluzekoak izan dira 3. postuan sailkaturikoak, eta hauek 21 segundo gehiago behar izan dituzte. Santiago Tarrakeko ontziko partaideak, Maialen Bengoetxea,
Maria Martínez, Leire Navaridas eta Jone Laguardia izan ditugu Euskadiko txapeldun lauko bikoitz kadete emakumezkoen finalean. Eta ondoren jasoko ditugu gizonezkoen ontzian izandako emaitzak. Eta bitartean, bai, hortxe lanean ikusten ditugu lehen finalean ari diren bost ontziak, Santiago Tarraglen kaletik, bigarren kaletik Urkirolak, Donostia Arraun eta Harriluze izango dira lanean ditugun ontziak, lehen, bigarren, hirugarren eta bosgarren kaletik. Hain zuzen ere, eta ondorengo txandan 9 ontzi izango dira, bai. Laugarren kalean ez baitago partaiderik txanda honetan, eta kadete bikoitzarekin jarraituta gizonezkoetan hurrengo txandan, bai, hemen bost ontzi izango ditugu, Santiago Tarrak, Harriluze, Larrun Kosta, Hondarribia eta Donostia Arrauneko ordezkariak lehiatuko dutelarik. Hiru minutu igaro dira estropadari zera eman zaionetik, eta aurrera doa Leia, gaurko 23. estropada honetan, maila honetako lehen da bizikoa, bikoitzean gizonezkoen mailan lehiatzen ari bai dira lehen txandan Santiago Tarrak, Urkirolak, Donostia Arraun eta Harriluzeko ordezkariak, eta ondoren bigarren txanda batean ere beste bost talde izango ditugu. Kadete mailako laukoan emandako lortutako denborak ere baditugu, 1500 metroko eremu honetan, eta horiok esan bezala lortu du garaipena. 5 minutu 18 segundo eta 25 eunenekotako denborari esker Pasai Donibane bigarren postuan sailkatu da 2:40, eta Deustuko Arraun taldea 3. postuan 6 segundora. Unax Uranga, Matin Agirrezabala, Xanet Irazu eta Jon Barranko izan dira ontzia osatu dutenak, eta urrezko domina lortu duten Orioko 4 arraunlariak. Hori laukoari zegokionez, Hondarribiakoa izan da lemadun laukoan parte hartu duen ontzi bakarra, Telmo Gaztelumendi, Eki Sistiaga, Manes Larretxea, Oier Bravo, eta timonel postuan, lemazain postuan, Aner Ribesek parte hartu dute maila honetan. Baina laukoak utzi, eta derrigorrez, bikoei heldu behar diogu, hauek bai dira orain lanean ditugunak, gaurko 23. estropada honetan, 4 ontzi Leian, eta 3 ontzi Gipuzkoar, Bizkaitar bat, bosgarren kaletik dijoan Harriluze taldeko ordezkariek osatzen dutena, Santiago Tarrak, Urkirolak, Donostia Arraun lehen, bigarren eta 3. kaleetatik, eta ondoren beste bostontzik ere lehiatuko dute. Helmugara iristear, hortxe, ja! Eta 6 minututik berako estropada, ja! Eta ja! Bueno, aldeak estuagoak izan dira bigarren eta 3. sailkatuen artean, eta berehala ekingo zaio bigarren txandari, maila honetako bigarren txandari, Legutioko urtegi sistema ikusten ari garen bitarte honetan, ze paraje, ze leku
ikusgarriak ditun gure Euskal Herriak, eta kasu honetan Euskadiko txapelketak jokoan daudela aitzaki bezala hartuta, bai dutze zait gordetzeko eta gogoratzeko moduko imaginak ikusten ari garela Pixeleko lagunei esker. Ikusten duzue zenbat eta zenbat ontzi ari diren lanean, eta goiza zeinen luzea den ikusita, eta guztira 57 estropada izango direla ikusita, zenbat eta zenbat arraunlarik parte hartuko dute gaurko Euskadiko txapelketa honetan. Gizonezkoen kadete mailako bikoitzeko bigarren estropadako emaitzak jasotzear, lehen da biziko estropada amaitu baitzaigu, eta ez dakit atzerapenen bat edo daukagun, amaikak eta bostean zen astekoa. Arazoren bat badu ontziren batek behar bezala lerrokatzeko, baina horre ikusten ari gara bikoitzoiek amaituta, kadete mailako eskifean gizonezkoen beste bitxanda izango ditugu, eta horretarako prest ditugula batak besteen atzetik. Ondoren Lemazaingabeko kadete mailako gizonezkoen finala izango dugu, eta horrela jarraituko dugu maila guztietako ontziak markatzen dituzten. Denbora jasotzen Euskadiko txapelketak jokoan, bai ditugu aurki mugikorreko Euskadiko txapelketak. Hurrengo asteburuan Tostako arraunak izango du nagusitasuna, senior mailean traineruak izango bai ditugu, Gipuzkoa eta Bizkaiko txapelketak hain zuzen ere. Gipuzkoako txapelketa gainera esan behar, besteren bidez ere jarraitu ahal izango duzuela. Hauek bereari eusten ari zaioten bitartean, eta bigarren txanda etxoiten ari garen bitartean gizonezkoen bikoitzean 1500 metroetan, Santiago Tarra, Karriluze, Larun Kosta, Hondarribia eta Donostiako ontziak parte hartuko badute. Hortxe ikusten ditugu 4 ontziak, bigarren final puntuagarri izako bai dugu, beste txanda eta txanda honetako denborak markatuko dute denborarik onenak esango digun orden Euskadiko txapeldun maila honetan. Zertxo baita atzeratu bazaigu ere, lanerako prest ikusten ditugu 4 ontziak. Ja, lanean ditugu 5 ontziak, hobesan da, eta esango nuke hasieratik alboetako agian bi ontziek, Donostiarra honek eta Santiago Tarrak eta Donostiarra honek estropadaren burua hartu dutela, eta guk dugun referentziaren arabera baiestatu dezakegula iruditzen zait. Bosgarren galetik datozen arraunekoak, lehen galetik datozen Santiago Tarrakekoak, estropadaren buruaz jabetzea helburu dutelarik. Gogoratu ondoren eskifak izango ditugula, kadete maila gizonezkoetan jarraituta, 4 ontzik parte hartuko dute, eta bitartean berean lehioa ikusgarrian lehen bosgarren eta lehen kaleko ontziak. Itxuraz bigarren kaleko Harriluze ere nahiko gertu, eta zertxo bait atzeratuago ikusten ditugu Larun Kosta eta Hondarribiako ontziak. Pixkana bigarren minutura hurbiltzen ari gara, gogoratu.
bikoitzeko bigarren estropada dugula jokoan. Guztira 9 ontzik ari direla leian, horietako 4 amaitu dituzte bere lanak, baina, bueno, gero eta alde handiagoa lortzen ari dira Arrauneko 2 ordezkariak. Pedro Ignacio de Carlos, Muller eta Unai Ontotok, hain zuzen ere. Talen posturako, bueno, gauzak argitzen ari diren bitartean, itxuraz, bigarren posturako leia gora egiten ari dela. Esango nuke, Harriluze eta Santiagotarrakeko taldeen bikoen artean. Hasiera batean lehen eta 5. kalekoen arteko leia izan dugu, baina Arraunek hanka egin bezala, reakzioa ikusten ari gara, bigarren kaleko Harriluzekoen aldetik, eta gerturatzen ari zaiela esango nuke desente. Bigarren postuan ditugun Santiagotarrakeko taldekoei. 3. minutua bete da. 2 minutu inguruan, gure inguruan izango ditugu, eta jakinan izango dugu maila honetako Euskadiko txapeldun ze talde geratzen den. Aitor González, Joseba Larretxea, Josu Villafranca, Peio Arzuaga, Unai Goio Gana barkatu, Koldo Laguardia eta Lematzai lanetan. Undari dira estropada aurrera eramaten, arazo handirik gabe, kakotxarteko arazo handirik gabe. Eroso, hori ere kakotxartean ez da behar, ze Arraun egitea leian behintzat ez da eroso egia izaten, eta seguru nago hauspoa desinte berotuta etorriko direla Arraunari guztiak, baina Arraunekoak lortzen ari dira nagusitasun desentea eta estropada buru izatea behintzat leian ditugun 5 ontzien artean. Kadete mutilen bikoitzeko bigarren txanda jokoan, lehen da bizikoan 4 parte izan ditugu eta 5 dira txanda hontan leian ditugunak. 4 minutu ia eta erdi bete dira, eta minutu erdiren bueltan gutxi gora bera gure inguru honetan izango ditugu helmuga puntutik gertu, eta Arraunen nagusitasuna orain arte behintzat erabatekoa txandari dagokionez behintzat. Erritmoan ez dirudi orain goz behintzat. Orain, bai, ezan bezain pronto joalditxoa, baina, bueno, orain dikere ondo bat oso, eta ritmo altu egirik gabe, 35 palada eta erdi hartu berri dizkiegu, 34, 35, eta bere jarraitzaileen aldetik, Santiagotarrakekoak ikusten dugu hauek lortu dutela azkenean Harriluze atzean ustea, eta postuak behintzat nahiko garbi daudela esan dezakegu. Bitartean ikusten ari gara Eskifen estropada ere jokoan dela, kadete mailako lehen estropada, erne ja! Amaitu dituzte bere lanak Donostia Arrauneko ordezkariak, Santiagotarrak lehen kaletik digoa, ja! Hauek ere amaitu dituzte, 4 segundo gehiago behar izan dituzte, eta ja! Harriluzekoak ere 8-9 segundo gehiago behar izan dituztelarik. 5:41 denbora markatu dute, behin-behineko denbora bada ere Donostia Arrauneko taldekoak, eta denbora guztiak batuta, nola geratzen zaigun Euskadiko txapelketako bikoitzeko sailkapena, kadete mutilen mailan, eta kadete mutilen mailarekin jarraituta gaurko 26. estropada. Eskifean 1500 metroko ere muan Hondarribia lehen kaletik, Donostia Arraun bigarrenetik, Santiagotarrak
3 eta 4 kaleetatik ari diren bitartean. Maila honetako lehen finala izango dugu, ze ondoren 27. estropadan maila eta ontzi berarekin jarraituta 1500 metroko eremuan gizonezkoetan jarraituz, Arriluzek 2 ontzi aurkeztu ditu, Larrun Kostak 3. kaletik beste bat eta Raspasek, Getxoko Algorta inguruko Raspasek 4. kaletik ere beste bat aurkeztuko du. 8 ontzi guztira maila honetan lehiatuko dutenak. Eskifetan denborak zertxo bait zabalagoak izaten dira eta beste martxa batean ekin beharrean izaten dira, banakako lan horrek esfortzu ikaragarria eskatzen behartzen bai ditu arraunlariak. Baina beldurri gabe kadete mailako mutiletak gizonezkoetan ditugun 4 arraunlariak eta ondoren irtengo diren beste 4 ere erronka horri heldu diote eta ikusiko dugu zeintzuk diren denborarik onenak markatzea lortzen dituztenak eta urrez hilar eta brotzesko dominak zintzilikatzea lortzen dituztenak. Ondoren kadete mailako beste lemazien gabeko 4 estropada izango dugu, baina emakumezkoen mailan eta baita bikoitzean ere beste estropada 2 izango ditugu, Euskadiko txapelketa jokoan izango delarik. Emakumezkoen mailarekin jarraituta beste 5 bat estropada izango ditugularik. Bitartean hortxe ikusten dugu eskifetan nola ahalegintzen ari diren Santiagotarrak, Eur Kirolak, eskifian ere, ani naiz horren beste paper eta horren beste dato. Eskifeko lehen txanda honetan 1500 metroko eremuan kadete mailean Hondarribia, Donostia Arraun eta Santiagotarrakeko 2 eskifak lehian. Bai, ditugu Hondarribiakoak lehen kaletik, 2. Donostia Arraun, 3 eta 4 kaletatik Santiagotarrakeko ordezkariak ditugularik. Zailarraipe polita ikusten ari garena, angulo desberdinetatik pixeleko lankideak eskainitako imaginoli esker, hor ikusten ari gara Odei González Espinosaren esfortzua, arraunkera, eta ontzia xuxen eramatearekin ere nahiko lan eta eskif batean ibintzi den edo zeinek ere badaki bai zenolako komeri izaten diren hauek eta kadete mailan oraindik daudela kontuan izan da oraindik eta meritu gehiago. Pixkana aurrera doa estropada eta gero eta nagusitasun alde handiagoarekin ikusten ari gara bere lanean aipatu dugun Odei González Donosti Arrauneko ordezkaria. Azken metroetan sartua. Oraindik ere ritmo zertxo bait ikotzeko ahalmena badu, 28 paladan amaitzen ari baita. Eta lehen labiziko postuan inolako zalantzari gabe Arrauneko ordezkaria.
amaitu ditu bere lanak. Hondarribia izango dugu bigarren postu horretan. Eta Santiago Tarrakeko bi ordezkariak 3 eta 4. postuetan. Azken pala da Hondarribiako arraunlariarentzako. Ja! Amaitu ditu horrek ere bere lanak oraingoz. Bigarren postu horretan eta Santiago Tarrakekoak ere amaitu ditu bere lanak. 3. kaletik lan egin duen arrauneko Santiago Tarrakeko ordezkaria eta lanak amaitzea oraindik ere 100 metro falta ditu Santiago Tarrakeko bigarren ontzi horrek. Eta bitartean maila honetako bigarren ontzia, bigarren txanda hastear. Lerre egin dator Santiago Tarrakeko ordezkaria ja amaitu ditu bere lanak. 4. kaletik aritu den Eneko Irigoyen. Eta bitartean ezin izan dut ikusi, baina bai, oraindik hastear daukagu bigarren txanda hori, bigarren manga hori kadete mailean gizonezkoen eskifean, 1500 metroko eremuan, harri luze izango ditu lehen eta bigarren kaleak, Larrun Kostak 3. eta Rasmasek. 4. hortxe ikusten ditugu lanean, bere oraintxe ekin diote, ontziak oraindik ere abiadura hartzen, baina nik esango nuke lehen eta bigarren kaleko ontziek lortu dutela. Alegia harri luzeko bi ordezkariek estropada buruaz jabetzea, baina hasi besterik ez da egin. Estropada eta lanak amaituta, ikusiko dugu zeintzuk diren denborarik onenak eta zeintzuk lortzen dituzten Euskadiko txapelketari dagozkien dominak. Eten labur bat eta berehala jarraituko dugu zuekin.
Bueno, konturatuko zareten ez hemen jarraitzen dugu, bitartean esan behar, lanien ditugula eskif mailean ari diren kadete mutilezkoen bigarren txandako partaidea, Karriluzek 2 ordezkari aurkeztu dituen txanda, 3. kaletik Larrun Kostakoak ditugun bitartean eta 4. kaletik Raspasekoak lehian datozen txandakoak hain zuzen ere. Eta bitartean, lehen ikusi dugun txandako emaitzak ere eskutartean ditugu. Eta kadete mutilezkoen bikoitzean emandako emaitzak. Hauetxak izan dira, Donostiarra honek markatu du denborarik onena 5 minutu, 35 segundo eta 77 honekotako denborari esker. Eta esan behar urrezko domina lortu dutela eta bigarren denborarik onena ere maila honetan Donosti Arrauneko lagunek lortu dutela. 8 segundu kendu dizkio ontzi batek besteari, Pedro Ignacio de Carlos eta Unai Montotok osatutako bikoak lortu du denborarik onena eta urrengo denborarik onena, esan bezala 8 segundora, eta markatutako denbora Mikel Arantzadi eta Makin Luka Nazian Zenok markaturikoa izan da, ez dakit zehatz esan izan dugun, eta Santiago Tarrakek lortu du 3. denborarik onena, 9 segundora, eta ondoren Getxo Urkirolak, Getxoko beste ontzia, Santiago Tarrak, Larrun Kosta eta Hondarribia sailkatu dira maila honetan gizonezkoen bikoitzean. Eskifak izan ditugu lehen txanda, ikusi izan ditugu, eta bigarren txanda orain jokoan Donostiarra honek markatu du denborarik onena, eta berehala ikusiko dugu txanda honetan ze ontzi dugun Garaie, Getxoko ordezkariak lanak amaitzear, eta gero konparatu izango ditugu denborak batak eta txanda bat eta bestearen artean nagusitasun handiarekin Getxoko ordezkaria 6:11 denbora markatuz, Getxoko beste ordezkariak itxura guztien arabera bigarren postua ere lortuko dut, bitartean ikusten ari gara emakumezkoen lemazain gabeko laukoan lanean ditugula jada, eta lehen kalea bigarren postuan, ondoren 3. kalea Larrun Kostako ordezkaria, eta ondoren azken eskifa ere helmugaratzen hortxe ikusi dugu, eta aldi ezaiogun denbora jasotzen ditugun bitartean laukoen finaleko lehen finalari, ezta? Bai, hemen ere bi txanda izango bai ditugu, 29 eta 30 estropada Kurkirolak lehen kaletik, Kaiku bigarrenetik, Donostiarra 3. Hondarribia 4. kaletik, eta Larrun Kosta ez da hau txanda, laukoan, ja aurrera nindoan. Txanda hontan ditugun ontziak, Orio, Hondarribia eta Pasai Donibane ditugu, kadete lemazain gabeko laukoan, hain zuzen ere, nila eskul bikoitzarekin ari nintzen, eta oraindik ere jakin behar dugu, 3 ontzi hauetatik norden lehen da biziko postuan sailkatzen zaiguna lehia polita ikusten ari garena, eta oraingoz behintzat gauzak nahiko estu 3 ontzien artean. Ontzi ikusgarria hau ere, lemazain gabeko laukoa, kadete mailean jarraitzen dugu, emakumezkoen estropada ikusten ari garena, gizonezkoen eskifean emandako denborak eta emaitzak etxoiten ari garen
bitartean. Ikusten ditugu, Hondarribiako arraunlariak datoz lehendabiziko postuan, eta bai, baditugu oraintxe jaso berri ditugu kadete eskifean 1500 metroko eremuan emandako emaitzak, 6 minutu eta 1100 denborarekin, Mikel Ohar Artetak lortu du garaipena eta urrezko domina 6 minutu eta 1100 denborarekin esan bezala. Donosti arrauneko arraunlaria, beste txandan irabazle izandakoa, 17 segundo gehiago behar izan ditu, Odei Gonzalezek, ondorioz zilarrezko domina berak jasoko du, eta segundo bat gehiago behar izan du Getxoko beste ordezkariak, Ander Sakristanek, eta hiru horiek izan dira lehen da biziko hiru postuetan sailkatu zaizkigunak kadete eskif maila honetan. Eta emaitza horien berri eman ondoren, orain, 28. estropada honetan gertatzen ari denari heldu behar diegu. Hiruontzi leian, hori Hondarribia eta Pasai Donibane, Lemazain gabeko kadete emakumezkoen maila honetan, eta Hondarribia gero eta alde handiagoa lortzen ari dela esango nuke, eta estropada nahiko helduta daramatela dirudi bigarren kaletik datozen Hondarribiako neskek. Azken 300 metroetan sartuak ditugu. Hondarribia, Pasai Donibane eta Orio leian datorzkigu. Lemazain gabeko laukoan. Eta bueno, ia lan erdiak bete ditugula esan dezakegu. Ikusten ari garen estropada gaurko 28. baitugu. Eta kadete emakumezkoen mailari dagokion Lemazain gabeko laukoen estropada ikusten ari gara. Hortxe datoz Hondarribiako ordezkariak, Nora Pezetxea, Olaia Fernandez, Oiane Altza eta Amagoia Ardanui. Eroso nagusitasun nahikoarekin azken paradak, eta Hondarribiak lortuko du garaipena eta Euskadiko txapelketa. Hortxe azken bi palada Hondarribiak amaitu ditu bere lanak, ondoren Pasai Donibane bost 57 denbora markatuz, eta Oriotarrak ere hortxe datoz. Hirugarren postuan sailkatuko diren Orioko arraunariak, ordezkariak. Hondarribiaren garaipena, kadete lauko emakumezkoen, lauko Lemazain gabekoan, eta ondoren emakumezkoen kadete mailako bikoitzei helduko diegu. Bitxanda izango ditugu, lehen da biziko txandan 5 ontzik parte hartuko dute, Urkirolak, Kaiku, Donostia, Arraun, Hondarribia eta Larrun Kostako ordezkariek osaturikoa, eta bigarren txanda batean Pasai Donibane, Hondarribia, Kaiku eta Lutxanakoak izango ditugu. 29 eta 30 estropadak izango direlarik. Hor ikusten ditugu ontziak irtera puntuan prest, gaurko erronkari, gaurko lanari ekiteko.
Ontziak lerrokatzen lan pixka bat ematen ari zaiete, Ja, lanean ditugu txanda honetako 5 ontziak, Urkirolak, lehenkaletik Kaiku bigarrenetik, Donostia Arraun hirugarrenetik, Hondarribia laugarrenetik eta Larrun Kosta 5. kaletik bitartean jaso ditugu emakumezkoen kadete lemazengabeko laukoan ontziek markatutako denborak, Hondarribiak esan bezala denborarik onena 5:50 denborarekin 5:50 lau, 7 segundo eta 3 ehunenekotara pasai Donibaneko laukoa sailkatu da eta 21 segundora Oriokoa hain zuzen ere Noa Apesetxea, Olaia Fernandez, Oiane Altza Etxarri eta Amagoia Aldanuik osatu dute Hondarribiakoen lemazengabeko laukoa. Eta bitartean urrengo txapelketa hortxe ikusten ditugu, bai, bikoitzean lehen txandan lehiatzen ari diren ontziak eta lehen posturako lehia badagoela esango nuke Urkirolak eta Donostiarraren artean, Donostiko bi taldeen arteko lehia momentuan ikusten ari garena. Estropada buruaz jabetu al izateko beste guztien baimenarekin. Inork ez dezala gaizki hartu, guk esandakoa. Bigarren minutura hurbiltzen ari gara, eta, bueno, lehen posturako lehia horretan agian Donostia Arraunekoak ari dira bere legea esartzen. Baina, oraindik aldexente aurretik daukatena. Txanda honetan kadete emakumezkoen bikoitzean lehiatzen ari den lehen txanda honetan. Ondoren txapelketarako baliagarria izango ez bada ere, emakumezkoen kadeteen lemazaingabeko bikoen estropada ere izango da, bi ontzik parte hartuko dutelarik Pasai Donibane eta Arriluzek, eta urrengo txapelketan, bai, kadete emakumezkoen mailako eskifean bitxanda izango bai ditugu, batean 5 ontzik, eta baita, bestean ere beste 5 ontzik parte hartuko dute, parte zabala, oparoa, esan bezala kadete eskifean geroxiago ikusiko duguna ze lehen da bizi, honei ere amaiera eman beharko diote, bikoan lanean bai ditugu lehen txanda honetan ari diren Urkirolak, Kaiku, Donostia Arraun Hondarribia eta Larrun Kostako ordezkariak 3 minutu igaro dira hasiera eman zaionetik, eta lan erdiak igarota lehen posturako lehia horretan gauzak zertxo baita argitzen ari direla esango nuke Donostia Arraunekoen alde, baina oraindik urruti xamar ditugu. Urkirolak ere ez du atzean geratu nahi, Hondarribia ere hortxe ikusten ari gara, beste taldeak bezala. Laugarren minutua igaro ondoren, hortxe jarraitzen du lehen dabiziko postu horretarako lehiak, baina oraindik ere zertxo bait falta dute, eta baten alde edo bestaren alde eramateko hastia badago, bai, erreakziorako Donostiako bi ontziak esango nuke gauden kokagune honetatik lehen postuan datozen biak ditugula,
eta 3. postu batean agian Hondarribia izan diteke, baina bueno, ikusiko dugu hurbiltzen eta estropada aurrera dijoan aina gauzak zertxo baita argitzen joate ote zaizkigun. Gogoratu, emakumezkoen kadete mailako bikoitzean jokatu beharreko lehen txanda dagoela leian, eta leia horretan Donostiako 2 ontziak ditugula, denborarik onenak, eta estropada buru. Hortxe, estropada aurrera, eta nik esan nuke Urkirolakekoak datozela aurretik, Donostia Raun hor 2. postu horretan, eta atzetik gauza desente estuago, Baina venga, guazen, urrengo txanda ere leian jokoan guazen, Erne, lanak amaitzear. Urki. Ja, 6-13. Ja, Arraunek ere. 5-6 bat segundo gehiago behar izan dituzte. Eta 3. postuan Hondarribia, lanak amaitzear, 3. kaletik irten diren Hondarribiakoak ere. Amaitu dituzte bera lanak, behineko denbora badare 6-13 Urkirolakeko neskeko markaturiko denbora, eta hori izango da. Urrengo txandan datozen ontziek kontuan izan beharreko eta ondu beharreko denbora garaipena lortu nahi badute, alegia urrezko domina lortu nahi badute Euskadiko txapelketa honetan. Lanak amaitzear, Kaiku eta Larun Kosta, amaitu dituzte Kaikukoak. Eta bere Larun Kostakoak ere. Baina guk derrigorrez honek aurrera jarraitzen baitu. Urrengoari deitu heldu behar diogu, jada ia 2 minutu bete bai dira txandari hasiera eman zaionetik, eta Paseidon Ibane dugu hemen lehen kaletik, Hondarribia 2. Kaiku 3. Lutxana 4. kaletik. Hortxe bikoitzean, biko eskulean kadete mailako 2. finala. Eta berriro ere gogoratu 6-13 izan dela behineko denbora badare Urkirolak markatu duen denbora, eta begirik jota izan beharko duten denbora. Sakondarrak zertxo baita aurretik, baina Hondarribikoak ere ez dute atzean geratzeko inolako asmorik, eta 2 minutu eta erdi bete direnean biak ditugu, 2 ontzi Gipuzkoarrak estropada buruan. Hondarribiakoak aipatu dugu, ez dutela atzean geratu nahi, eta hortxe ahalegin bizian ikusten ditugu. Eta bitartean atzean ere geratu nahi ez dutelarik, bai Kaiku eta baita Lutxanako arraunlariak ere. Estropada orain gozbeintzan nahiko estua doala, esan dezakegu. 3 minutu bete direnean, lan erdiak gutxi gora bera bete dituztenean, baina datozen aurretik datozen beste erdiak gogorrenak izaten dira eta erabaki horrak. Naiz eta hasieran lortutako alde horiek ere bere eragin handia izan dezaketen. Eguraldia benetan gozoa, Legutioko inguru honetan bizitzen ari garena, eguzkia gero eta gehiago berotzen ari dela, baina oraingoz behintzat ez da itogarria udaran izaten den moduan, eta iruditzen zait alde hortatik leian ditugun taldeetako ordezkariak horretik ere nahiko eroso eragin diezaioketela bere arraunei.
Hondarribia pixkana esango nuke, naiz eta berriro ere diot, gu den kokagune honetatik horren garbi ez dela ikusten, baina esango nuke estropada buruaz jabetzea lortu dutela, minutu eta erdi edo geratu behar zaienean, beste txandan eginiko denborak ikusita, lanak amaitzeko dominerako borroka horretan izan nahi badute. Oian Errezola eta Naroa Amunarriz ditugu Hondarribiako ontzian arraunean, biko eskulean edo biko bikoitzean ari diren arraunlariak eta estropada aurrera joan ala aldeak areagotzen ari direla esango nuke. Ondoren kadete mailako beste estropada izango dugu emakumezkoekin jarraituta, baina kaso honetan ez da txapelketarako baliagarria izango, bi ontzik parte hartuko baitute lemazaingabeko biko mailan, Pasai Donibane eta Getxoko Arriluzek hain zuzen ere. Hortxe, azken metroetara hurbiltzen Hondarribiako arraunlariak, estropada buruan agian, hortxe, ez dakit, lehen kaletik datozen Pasai Donibanekoak ere oso ondo bai datoz, agian aurretik, San Juan Darrak, Katia Irazu eta Olaia Etxaide hain zuzen ere, berak izango dira. Baina begiratuta denbora behintzat urkilolaken denbora ez dirudi hobetu ahal izango dutenik, ez gainditu baitute. San Juan Darrak ja, Pasai Donibanekoak 6:34 eta ja Hondarribiak ere 6:43, 9 segundo gehiago behar izan dituzte San Juan Darrek, baino ja hirugarren kaleak ere 20 segundo gehiago behar izan ditu, eta ja Lutxanak ere amaitu ditu bere lanak 22-23 segundo gehiago behar izan dituztelarik San Juan Darrek, baino lehendabiziko postuan amaitu duten San Juan Darrek baino, etxoin beharko dugu denbora ofizialek zer dioten, baina esango nuke lehengo txandako ontziek lortu dituztela behintzat lehendabizi eta bigarrengo postuak, ondorioz urrezko eta zilarrezko dominak. Ea, denbora horiek jasotzen ditugun, bitartean gogoratu urrengo estropada ez dela ez txapelketarako baliagarria izango, lemazaingabeko biko kadeten emakumezkoen mailako estropada izango bai da, eta ondoren bai, 10 arraunlari izango bai ditugu emakumezkoen kadete mailan eskifean lehiatzen. Hortxe ikusten ditugu prestatzen hasiak lemazaingabeko bikoan lehiatuko duten bi ontziek, Pasai Donibane eta Arriluze eta Pasai Donibanek, eta eskerrik asko aizea. Baditugu esku artean bikoitzean kadete emakumezkoetan aritutako ontzien denborak. Denborarik onena Urkirolakek markatu du 6 minutu, 13 segundo eta 76 eunenekotako denborarekin. Irati Etxebeste eta Marina Otegik lortutako denbora hain zuzen ere. Bigarren postuan Donosti Arraun sailkatu da 5 segundo eta 41 batera, eta hirugarren postua brontzesko domina bigarren txandan irabazle izan diren San Juan Darrak. Urkirolakekoekiko 21 segundora geratu bai dira Pasai Donibaneko arraunariak, ondorioz brontzesko
domina lortu dutela esan behar dugu. Urkirolakuk urrea, Donostiarra honek zilarra, eta Pasaidon Ibanek brontzea. Eta ondoren, berriro ere gogoratu, Euskadiko txapelketarik ez dela jokoan izango, bi ontzik bakarrik lehiatzen bai dute, lemazain gabeko biko kadete emakumezkoen maila honetan, Pasaidon Ibanek eta Arriluzek. Eta ondoren, 32 eta 33 estropadetan, emakumezkoen kadete mailako eskifak ikusi ahal izango ditugu, bi estropadatan banatuta, bostontzina bakoitzean izango direlarik. Berehala, helduko diogu gaurko kontakizunari, eta labur bat egingo dugu, eta berehala izango gara zuekin.
tenéis los 4, ¿no? Lo uno mata todo.
jarraitzen dugu, tartetxo bat hartu behar izan dugu, goiza luze baidoa, eta aizue, gauza nola diren, eta benetan plazer bat, alboan Donostia Arrauneko ordezkaria presidenta Anderea bai dugu, Itziar, eta berarekin berehala jasoko ditugu gaurko orain arte ikusitakoaren irakurketa eta iritziak, eskifak lanak amaitzen ari diren bitarte honetan esan behar lehen txandan ikusi duzuen bezala Urkirolakek lortu duela denborarik onena, lehen da biziko postua, adizuzen ere Intza Elizazuk lorturikoa, eta bigarren txanda amaitzear, eta ondoren bitxandetako denborak tartekatuta eta aztertuta jakingo dugu nork lortzen duen garaipena. Bigarren txandako eskifak ere lanak amaitzen ikusi duzuenez, eta bitartean ikusten ari gara beste estropadari ere hasiera eman zaiola gizonezkoen lauko bikoitzean ari diren ontziak. Lehen txandan ikusten dugu Hondarribia kaletik, Deustu bigarrenetik, Orio hirugarren kaletik, Orioko beste ontzia laugarrenetik, Harri luze eta Hondarribiak 5 eta 6 kaletik ditugula jada lanean. Eta denbora jasotzen ditugun bitartean, Donostia Arraunen inguruan zerbait hitzekin beharko dugu. Estropadaren batean ere, bi ordezari donostiarrak ere aurretik ikusi ditugu, eta gainera leia politean, ezta? Itziar, eguerdion. Mikroa guazen ondo jartzea. Hortxe? Orain? A ver. Orain, jo. Oain profesionalak garela dirudi. Bueno, behintzat teknikari dagokionez. Itziar, konta iguzu, nola ari zarete goiza aurrera eramaten, maila desberdinetan, gazte, mutil, neskak, jada ikusi ditugu zuen kluba ordezkatzen, ez daiguzu? Bai, goizetikan infantilia gara ditu dira, eskifetan eta doblean, eta eskif neska de bai, haitu da, eta Aimarak brontzea irabazti du, eta oso pozik. Eta besteak gaztetxoa gelditu dira 4., 5., eta... Eta zuen mutil bat ere, bigarren uste dute geratu dela eskifean, ez da? Bere txandan, bai. Hori da. Bigarren egin dute ere, 2 mutilek. Bai, horren beste paper eta... Baina, lehia politia euki dute, bien artean da... Guztua, postik ateratzen balin badia uretatik ere, adin honetan hori da garrantzitsuena, ez? Luzeran iraundez baten arraulariak. Bai, eta garrantzi gehiagi ez ematea azken emaitzei, ze batzuetan lagun izaten dira, baina ez nahi haina, ez da? Ez, eta olako goituta gaude urumean arrauna egitea, eta urumea badak izu horre kurba, eta oso zaila da, rekta bat eukitzea, eta etortzen dira horrelako urtegi batera. Ez dago. Eta galdu egiten dira. Eta, behaien ere esperientzi polita da, eta niko uste da adin horretan infantiletan da horrela, erakutsen bartzaie lehiatzen, erakutsen egin bartzaie zer den arrauna, eta proiektzio epe luzerako. Bai. Eta gero baitere lehiakideen artean zoriontzen irabazi dunari eta galtzen ikasi behar da eta erakutsin behar diegu hori. Bai, beste kirol batzuetan ere eskertzekoa izango litzake heldutasun batera iristerakoan hori barreratua izatea, baina gureari heltzearekin nahiko lan, ezta? Leution gaude gaur, bai. Gurearekin nahiko lan. Eta hemendik aurrera, ze espero behar dugu, ze beste ordezkari dituzue, nola zaudete? Pena bat izan da, eskulbiko izan neska kadetena, atera dira estroparuntz eta jo dute poste potolo hauetako bat eta proa hausi dute. Orduan bote aldaketa, kolpe hartu du Ane Villagarziak eta badaki bigarren egin dutela, baina eta guain heldu dienak Telmo eta Unaxaren bururen dosina iguztego irrikitan, botea puskatutakoa zan beraiena, orduan ez dakit nola moldatuko gehan, baina da proiezio polita dara mandosin bat, igaz Espainiko txapelketan brontzea eta zuten, eta dira bimutil gainetik ikaragarrik jatorrak, eta pozen baten dula.
Bueno, hemen gauzak sendotasunez itxura guztien arabera lortzen ari dira oriotarrak aurrera eramatea, eta baita denborarik onena markatu ere, ezta? 5 minutu eta 19 segundu, eta ja, bigarren eta ja, Hondarribiak ere amaitu ditu bere lanak, Deustu eta Hondarribia bigarren eta hirugarren postuetan. Eskul lauko kadete mutiletan, eta bueno, hortxe datoz, txanda berean irtendako beste hirurak, eta ea, gauzak nola suertatzen diren, lehen kale, barkat, hortxe, seigarren kaletik, ja, Hondarribiako beste ontzia, Orio, eta zertxo baite atzeratuago dator. Azkenean horren beste ontzirekin eta Goiza horren luze joan da, gu ere nahiko ere naztu egiten gara, baina harri luzekoak hortxe datoz. Zer esan behar dugu, kadete emakumezkoen mailan, eskifean, 1500 metroko eremu horretan, Kaikuk lortu duela denborarik onena, 7 minutu eta 2 eunenekotako denborarekin, Mikele Agero, hain zuzen ere, Pasai Donibaneko ordezkari izan da, bigarren postuan salkatutakoa, Laia Gereño, 6 segundotara eta 22 segundotara, hirugarren postuan, harri luzeko ordezkaria, haizea zarga. Zer esaten eta galdetzen ari nintzen, eta hemendik aurrera zer, Itziar? Hemendik aurrera, aulkimugiko aurrekoak Espainiko txapelketarun gaurkoari dagokionez, beste ontziren bat, beste mailaren batean. Orain dozina aterako dira kadete juvenil mutilak, gero hiek eskulbikoitzean ere aterako ditugu mutilak, doblatuko dute 4 eskulea, baina gaur ez daukate txapelketari, 2 baino ez dialako atzo iruzian, da gaur bat ez dateatzen, eta gero senior mutilak ere 4 eskulean aterako dira. Bueno, zortzikoak atera diaia. Bai, urrengo estropada hortxe daukagu, eta bueno, estropada interesgarria, zortzikoak beti errespetoa sortzen bai dute. Atzo oso estropada politiak ikusi genituen hemen zortzikoekin. Bueno, gaurkoan ere hasi berriak baditugu ere, 20. segundora iritsi gara, guazen gogoratzea zeintzuk diran leian ditugun ontziak. Lehen kaletik Urkirolak, bigarren kaletik Kaiku, hirugarren kaletik Pasai Donibane, Santiago Tarrak, 4. kaletik Orio, 5. kaletik, eta Hondarribia 6. kaletik. Pozgarria da, 8koetan behintzat olako partaidetza ikustea, eta gainera orainik eta gehiago horren ontzi ikusgarri izan da, ezta? Bai, esaten dizut, atzo ikusi genuen estropada, eta gaur ere oso poliki izaten nahi da, eta ematen dio txapelketari beste toke bat ikustea hori, 8ko txapelketa lehiatuak izatea. Bai, gu bitartean hemen ikusten duzu nola gabilen, 1000 paper, balde bat bestea, eta buru argi izatearekin nahiko lan gainera kaferik ere ez dugu, alegina egin dugu, komunea joan garen horretan, baina kaferik ez dugula. Bueno, gure betiko... ez, hemen legution euki genuen izan zanakin hau, guk arrona egiten garaian, eta guain poste baina ez dia gelditzen dira. Bueno, horiek beste kontu batzuk dira, baina balio duten kontuak hauek dira, ezta? Ezan behar, gizonezkoen ikusi dugun kadeteken estropadan, 4ko bikoitzean Orioko 4koak lortu duela garaipena. Oian Manterola, Unax, Uralde, Erik Bergnerk eta Daniel Izagirrek osaturiko 4koak lortu du denborarik onena, 5 minutu 21 segundo eta 20 eunenekotako denbora izuzen ere. Bigarren postuan 6 segundora harri luzeko getxoko ontzia, eta 3. postuan Hondarribiakoak sailkatu dira 13 segundora. Ondoren Hondarribiako beste ontzia, Orioko beste ontzia eta Deustukoak sailkatu direlarik gaurko 34. estropadan. Baina heldi ezaiogun 8koari, Itziar, urbildu, ea zeiruitza zaizun, nola doan? Eta, bueno, atzo badakizu, ni gizonen estropadan izan mutrikun, eta 2 lekutan egotea saia izaten da, naiz eta batzuetan aleginak egiten ditugun, baina atzokoak ezin izan dituen jarraitu, orduan paperei begiratu behar diet emaitzak ikusteko, eta gauzak nola joan ziren ikusteko.
Gaurkoa behintzat polita eta parekatua doala, ez da osalantzarik, Itziar. Bai, atzo Ondarra Bilak irabazizun, eukizan kriston lehia, Ondarra Bilak eta hori jok, eta azkenean Harritzekoa. Ondarra Bilak irabazizun, urki irugarren gelditu izan, baina oso espektakulo polita eman zuten kadeteak izateko. Ikusten da ere, nahiz eta gazteak izan, arraunean badakitela eta arraulari onak datozte. Zortzikoan aritzea duen eskakizuna ez da txantxa. Ez da txantxa eta zortzikoan sartzea arraulari guztien helburu ere izaten da. Bai, ni nire garaian ibiltzen ditzenean gaur egun gainera emakumezkoak ere badabiltz, bazan garaia, ezta? Muga hori baina pena da, gainditzearena Gipuzkoako ere. txapelketan azkenean etzan egon, behin gertatu zen, ikusten dut, traineruen ligaren, nola lehenago hasten den denboraldia eta gero eta zailagoa dela, hor zerbait pentsatu beharko dugu, ze polita da, zortzikoak ikustea lehiatzen da, zortzikotan ibilita gero trainerutera jongo bagina, Bai, baina hori ja beste erronka bat da. Etxabekin itzen beharko dut. Bueno, ez dakit Etxabe edo egutegiak onartzen dituzuenean ez dakit beste ideia batzuk eta beste planteamendu batzuk martxan jartzea. Martxan doazenak hauek dira, Itziar, eta gaur ere polita doa, lehen da biziko posturako lehia, Ondarribi Ondarribi beste guztien baimenarekin, ez da? Urki dago, handikan, hemen ez da ikusten, baina urki ere begiran hon dago, Bai, gure gauden kokagunetik, hobetu ikusten da zuzauden kokagune horretatik, baina bai, lehia polita, lehen posturako gainera, Ondarribi gaur erresago irabazten nahi da, Bueno, ikus ezagun, aurretik sartuko da Ondarribia, baina bigarren postuan, nik esango nuke, urki sartuko zaigula, ez da? Eta haze denbora markatuko dutenak. Ja, behin-behineko denbora badare, 4:50. Ez, hori jo, hori jo, aurretik. Ja, eta ja! 2 segundo aurretik, hori jo, atzokoa nola baita errekipikatu egin dela, esan dezakegu, baina estropada gaurkoa ere, benetan polita Pasaido Ibanek 4. postua edo 5. postua. 4. Santiago Tarrak. Aurretik sartu baitzaio, bai. Baina oso txukuna izan denak arraunean, Eta zertxo baita atzeratuta... Atzo San Pedro Tarrak ikusi genituen arraunean hemen. Batelak utzi eta mugikorrean hasi dio. Zuk ederki dakizu hori zeinen zaila izan zen, ez da? Eta aurki mugikorrean ez da tradizio gehiagi duen ontzia, bertan aritzen ziren arraulariak beste talde batzuetan aritzen bai ziren aurki mugikorra egiten, ez da? Batzu bai, San Pedro Tarrak zortzikoa ikusi genuen da, hori ere esatezu, probatzen hasi dira. Fijoko klubak ere mugikorreruntz, urbiltzen dian. Bai, neurri batean behintzat iruditzen zait, ona dala, inolako zalantzari gabe. Ondarribiak berriro ere garaipena lortu du kadete mutilen zortzikoan, ontzia osatu duten arraunlariak, Aimar Amunarriz, Eki Sistiaga, Manes Larretxea, Oier Bravo, Telmo Gaztelumendi, Ander Martin López, Iñaki Puente Etxarri, eta lemazain bezala Aner Ribas Berra. Izan dugu estropada ikusgarria, eta, eskertzen dira. Ikusgarria da orain imagina, lehutio beteta, txalupaz beteta, politia da, Era bat, eta hori, seniorretako zortzikorik ez dagoela. Ze egia esan horrek ere badu bere erakargarritasuna eta morrobo berezia sortzen du, baina lehen esan duzuna, ez da, traineruek guztiaz jabetzea lortzen dute, eta hori da ordaindu beharreko bat, zortzikoen txapelketak bai Gipuzkoakoak, bai Euskadikoak ere aurreratu beharra izatea. Jarraitu beharko dugu, ez da, gaurko honekin. Eta konta idazu, orduan, zerrek sortzen dizu orain ikusmin gehiena, gaurkoari dagokionez eta berehala alduko diogu, iruditzen baldin bazaizu traineruei. Gaurkoari, ikusi nahiko nuke, arraulagunaki dagokionez behintzat, Telmo eta Unaxe nola datozen, eta Juan eta Jon eskulbiko itzean zen zaibian, eta hori indikan hauek falta dute,
ordu batetan daukate batek. Zure taldeko ordezkariak diozu. Eta bai besteak ordu bat ala ordu gutxitan. Bueno, hendikan falta dute pixko. Pixka bat falta dugu, denbora ofizialak. Baina guztia beste estropadak ere polikia izatea. Bai, eta honekin esaterako 8 estropadarrekin iruditzen zait gozatu dugula. Hondarribiak 4 minutu 55 segundo eta 51 eunen. Denbora hona da, Bai, 1500 metrotan denbora ez da bat ere txarra. Orio bigarren sailkatu da, 5:35 Urkirolak, hirugarren 7 segundora Santiago Tarrak, 11 segundora, 15 Pasai Donibane, eta minutu eta 2 segundora Kaikuko 8. Honek ere badu bere meritua, jakinda, etzarela lehendabizikoen artean iritsiko bat eta beste, hala eta guztiz ere lehiatzea, ateratzea, eta iruditzen zait alde hortatik ere eskertzekoa dela, eta eredu bezala hartu beharko genukela. Zelengoan komentatzen nun, eta orain lotu egingo dugu traineruen historiarekin, eske txapelketetara zergatik talde batzuk bai bateletan, bai trainerietan, ez duten parte hartzen, eta jakinda ez duzula ezerre lortuko, eta ez duzula irabaziko, beste batzuk nola dabiltzan ikusita, ligatan egiten dugu, ezta? Txapelketetan ez parte hartzearen inguruan. Ligetan onartzen duzu, jakinda baitzarela lehendabizikoen artean izango, lehiatzen duzu, eta hor zabiltz liga osoan zergatik ez da gauza bera egiten txapelketekin, azkenean gureak baitira. Edo bestela, uko egingo diegu, utzi egingo ditugu, baina ausardiaz. Ezin dana da, hola negargarriak diren ikuskizunak eskaintzen aritzea. Nire iritzia palean, eta orain egurtuko naute, baina nik behintzat ala pentsatzen dut dela. Goazen gauzak ausardiarekin egitea eta esatea. Haizu, ez da bidezkoa, ez zaigu interesatzen, gazteek egin dezatela, egin nahi baldin badute ontzi motxetan bere lehiak, baina txapelketa bat iritsi, emakumezkoak ez parte hartzea, esaterako Euskadiko txapelketa. Baina, zer da, hau? Hombre, niretzako inarrian dauna da, arraularia badaudela, baina beste ez dago denerako. Eta apostu, hori nigu uste, igual hau bete ez dute esango, baina atzitik handa bai da komentatzen den gauza bat. Juvenil mailan adibidez emakumezkotan jende arraulari asko kusten dute. Eta horrire zer pentsatu ematen du ez? Zergatik uste baina ez arraunen makarrik, kirol askotan gertatzen den gauza bada. Orduan, nik hori bai izan dudet, Goizane Albarezekin Foru Aldundiko kiroletako zendaria, oain artekoa, gaurtik aurrera ez da bizin izangoen. Baina, Goizanekin zentzu hortan, bai eukidetela erlazioa, eta gai hau eta hitz egiteko ez, eta zerbait egin beharko litzatekela, zetegan pena bada. Zetegan emakumeek, juvenil adinean, kirola ustea beste gozta batzen gatikan, pena bada. Eta hori igual gizarte kontu bat izango da, eta pentsatu beharko dugu, eta horri helduta, zaila da, dauden txapelketa guztietara jendea aurkeztu ahal izatea. Baina zu kopuruan oinarritzen duzu, ezta? Parte hartzea ala ez? Kopuruan bai, eske bestela hainbeste txapelketa daude, erabat lehiatzen aritzen balin badia, ez din iritxez ibiliko diala. Beste lagun bat urbildu zaigu, eta ez aldekin itzpiken du behar bai dizkiogu berari ere. Berehala zurekin hitz egingo dut, gainera astronauta jantzita dator, arraunlari jantzita dator, eta nahiko nekatuta ikusten dudanez. Itziar, hori komentatzen ari zinean, eta bai, hortan ere desberdinak gara, gizon eta emakumeak, baina eske hori sakonegia da. Sakonegia, baina da, gertatzen da zerbait. Egi hutsa. Eta zategan baita ere ikusten duzu, trenerutan gazte asko hasten direla, baina udara bat pasatzea, juvenilea zeanean, lagun guzti parrandan daudela, adin hortarako da, eske adin hori ere. Eta ja bikoten gauzatxoarekin eta azten baldin bagara, akabo, ez da? Zu arraunean eta zure bikotea parrandan. Baina aurre ere nola baita aurre egin beharko zaio, arraunlariek gainera aurre egiten diote egin beharrekoei, nahiz hilzorian amaitu, hortan ere bataia eman beharko dugu
hortan Bai, eske gero aukerak ditu uste, ikasketetarako eta kreditua lortzeko eta guztiena, baina hori da. Horri igual guk hobeto erakutsi beharko diegu zer dagon. Bai. Aukera ona eta merezi duela apostu hori ere egitea bizitzaren beste arlo hoietarako, ezta? Bai, kirola lagungarria izan daitekela, baita unibertsitate ere sartzeko. Da, kirola lagungarria da osasunerako eta bizitzaren beste arlo batzuetarako ere osasungarria eta lagungarria izatea, nik uste dut guztion helburu beharko litzakela izan, eta baita politikari jauno emakumeen gaurtik aurre ikusikoa. Ez, gaina politikari bat daukagu hemen alboan. Begira, joaten ari zaigu. Baitziare guren, mila esker, placer bat izan da, beti bezala, zurekin izandako solasaldia, eta gustora maitzen duten zuen taldeko ordezkariek. Eskerrik asko zeri. Placer bat, eta hurrengo astetik aurrera gainera badakizu elkar ikusiko dugula nunai. Venga. Sorterik onena. Bueno, urrengo estropada zizaigu, 8koen emaitzak jakitera eman dizkizuegu, eta hemendik aurrerakoak galdu ere egin gara, eskifa ikusten ari naiz, eta honek ere bere lanak amaitu beharko ditugu Raspaseko arraunlari egokituak hain zuzen ere, Mario Lopezek. Eta bagian batek esango zuen, nor demontreta sari dira astronauta jantzita, edo ez dakizer, hauek burutik jota edo egongo dira. Bai, burutik jota badakigu, neurri batean bai behintzat. Egurrola jauna, Patxi, eguerdion, egunon, bai, oraindik bazkaldu gabe, eta oraindik falta zaiguna, ez da? Bai, ez. Bueno, arraunlari jantzita? Endogu, endogu. Bueno, arraunin, horri gara. Ontsi baten ganin, horri bi gara. Orduan nire boseo bideoetan bezala, ez da? Itxurak behintzat egiten ditugu horretik ere. Txantxitetasun gara, gero remotan ja. Ez zaiguzu ze ontzitan aritu zara eta ze demontretan egin dituzu itxurak. Ez, parte hartu dugu deustoko veteranukaz, viejinukaz. 1000 metro eta eskerrak. Bueno, hori izatezan arraunean zen bilenean. Beti zure ametza, estropada erdia izango balitzo be, ezta? Bueno, aitortu behar dut, veteranoen mailari olako jarraipena ez diogula ematen, alegia. Etorkizuna dalako jarraitu beharrekoa, eta nahiko placer bada veteranoak garen ontzako, lehian aritzea bakarrik, beste inolako ondorio edo dalakorik gabe. Bueno, alata guztiz ere, heldu beharko diogu, ez dakit, zuek aulki mugikorrean ohitura askorik ez duzu, ez da, elantxo ben. Ez, horitzarrez ez deko aukerarik elantxo benetzeko. Ez dela interesgarria iruditzen zaizun? Ipetza bote dana kompatibilizabida da, eta hau aberazgarriz dela umintzako, de hecho, bebagabiz bueltak emoten, zelan, zebai garai baten bermeok eukitzen manan murueta inguruan errekan, Gernikako errekan zera, bankomobiletzeko aukerie, eta hor gabiz. Bueltak emoten, zelan, hori, aukera hori emone umiriz, ikusten dauz hemen, gure umik batelak amaitzu, eta ja, ez teko. Eta hori Bizkaian, lan pixka bat egin dela, bai inguruak garbitzen eta antolatzen diren estropadatxoak, gero udaran zehar ere, badakit zu ere, bai Gernikan, egiten dituzuela. Luzetuteko denpora die umiri, baina ikusten zuz hemen umik leko guztietakuk hemen parte hartzen ez toma, eta enbidia placer bat da. Zanude, enbidize moten zu, ez? Zuke zeukitzi hori aukeri, fastidizetzen zu apurtzuet, eta bueno. Eta gainera Patxi, gaur esaterako streaming bidez ikusten ari dira Euskal Herri osoan, eta bueno, baita Euskal Herrikik kanpo ere, baina honek gerturatu egiten du aulki mugikorra, eta zergatik ez? Izu gian tostan bakarrik dabiltzan batzuk ere, frogatu nahiko lukete, eta esperientzi horiek bizi, ez da? Nik pentsa dute remuntzako aberesgarriz dela, eta nik uste dozu. Eta prestakuntzari dagokionez ez da oso lantzari. Hori da, eta talderik horre punteroenak hemen gabeiz. Urkirola ikuste oso zemate ontzi daguzen, ikuste oso horizo, ikuste oso ondarribiza,
Bueno, eta nahi dut esan gauza. bizkaitarrak ere zaitzazu, bestela egurtuko Ez, zaituzte, eta... nahi dut esan, trainerutan dabilen jente ona, amentze dabiela. Ez to zarantzarik, raspas batek egiten dagoen lana, getxo batek egiten dagoen lana. Inguru horretan... Deusto da dago, Lutzana be, geldiro hor dago, bueno, Kaiku be etorri da, Kaiku be hemen dago. Bueno, aukera eukinde, ni petxe bote umintzako interesgarri dela eta prestatzeko mailan eta teknika mailan eta dana lantzeko osagarriz eta interesgarriz da. Bueno, prestatu aipatzen ari zara, prestatu, nola ari zarete zuek zuen traineru denboraldia prestatzen, ze ate joka daukagu, urrengo asteburuan Bizkaiko txapelketa, eta geroko guztiak eta zure buru usteak. Bai, ez, atzo eukin gendune zerin, motrikune eukin gendune estropadi, eta bai, bertan izan ginean, eta pixkat gehiago espero nuela. Buru makurre, etorri ginen, neule lengue, buru makurre etorri ginen etxerantz, uste gendun, hombre, ez gendun uste irebazti, ez dakit, San Pedro baia, urbiltzu egoti bai, eta, emondozkuen Barakizuni, belarri eskinako bat. Boxeuan aritutako naiz eta ja enaute horren besterako ematen nire neuronek, 15. postuan zelkatu zineten, Donostiarra garaia gandik minututa 56ra, Ibaikak aurre hartu zizuen, nire lagun Josetxoren taldeak, eta saltotxoa gainera ikusi izan arkoteren ondoren, 13. postuan zelkatutako arkoteren ondoren beste guztien. Niri gehizen arduratu eusten atzoko estropan zan, lehenko luzi galtzen basu 15-20 segundo esarezu. Ja, hau batela harin estabil behitzat. Lehenko luzin, gu izeten egin, makalenak izeten egin, baina pelikaretxe zen lehenko luzi, como si no hubiese un mañana, ez dakizu, eta gerokuk, ez dakizu, baina, lehenko luzin dutze egin, eta gero ezin atrapa ronkeri, eta atzo erakutsitakoa, baina gehiago erakusteko itxaropena baduzu behintzat? Ontzen bide hori. Gero, ja... Orain faioak eta katxak, eta gero ja finera bat, ezta? Espero dugu lan izetie. Kupo, estropada txarren kupoa orain bete, eta gero ja dana lehen mailakoa. Bizkaiko txapelketi be hordeko datorren domekan, eta, bueno, beste entrenamento bat. Lekeition, ezta? Lekeition da, domekan, bai. Eta, hor badakizu ez teguela gauza handirik etzeko, Bizkai zendeko 6 talde atetekuk. Eta benetako 8 bueno, ja temporada hasieran ja deus helburukin binite jentie, ez den nahi galdu aukera hori irabazteko. Nego, Zierbana, gehizen bat horre bizek, gueltzile uste dute Bizkai zeneko pelikan. Begira, iruditzen zait pronostiko horretan asmatuko duzula. Eta ritzekoa da, ez? Kontuz! Ja! Kontuz! Guk asmatzea ez da oiko egia izan. Kontuz! Igual, altzatuteko aizik eta dago de aizik. Baina, bueno, bai, horre otzo asko deu eta gure helburu ligako gentia saber kokatzen ari zen, ez? Odeko Deusto, odeko Arkote... Liga horretan, nun kokatzen ari zen. Ondino probak eta temporadi benetako mazazpizen hasiko. Bueno, juvenilak ja lanean ditugu, urrengo estropadan lauko bikoitzean dabiltzan, emakumezkoetan, barkatu, dabiltzan lau ontziak, Hondarribiako bigarren ontzi bat ere badago, Urkirolak eta Santiago Tarrakek lehiari ekin diote da. Bukatu baino lehen, zuek bai, aritu zarete, ontzi motxetan ere, baina aurten iruditzen zait, eztabaida izateaz gain, oso agirian geratu dela ontzi handi motxekiko talde batzuren pasotismoa. Pausoren bat eman beharko litzake. Aurrera edo atzea, baina ausardiaz. Bueno, horre nik desberdinduko neuke, ez? Batelagaz ez dakite esan ze pasadan. Baina traineriaz nik argi dekot ze pasaten da. Eta Bizkaian oraindik ere, pasabitzate, baina Gipuzkoa nahiko negargarri. Traineriatan bizitzasun eman bida txopetxo. Aurten gu Bizkaizen plantea gendun ze traineria pasan urtin, ezin egon. Eta plantea dugu aurten, kadetik be traineri idetzi. Eta onartu ban, Bizkaiko Federazioak onartu ban. Eta ontzi mistoak ere, ez da? Eta peletan, eta... Bai, formula desberdinak ari zaretela erabiltzen. Landu bide hori.
Baina nik traineriatan nik neure uste apalin badaki ze pasaten dan. Bueno, nik uste dut ze pasaten dan. 6 laguneko selekzio bat imintzen zu aurrin. Segundo bat, barkatu idazuz, honoi bere meritoa eman behar diogu, eta raun egokituan Mario López Barredo lanak amaitzear, bera bakarrik, amaitu du bere lana, bejonde jola, besteak ere meritoa bai dute, baina baita hauei ere, eta eman behar zaiela irutzen zait. Patxi, venga, jarraitu. Ez, nik uste dut kompetitibuk izan dira izela, eta 6 laguneko selezio bat imentzen batzu ez dut kompetiziorik. Gutxako, nahi desan. Baina emini daigune hemen be, formulak. 4 kanterano, ero 5 kanterano zunbidi traineria barru. Orduan, bestiok be, algara izan kompetitibuk. Guazen probatera, guazen ikustera, eta zungo gara. Bestiope, setako zungo zara. Lehiakortasuna bultzatuz, partaidetzak agian izan dezakeela. Zuz oiez, zeuz temporari etzen oso ondo, pentsaten zu oso ondo, zoiez traineria, atortzu zonez elezinuz, sartzen zu ez 3 minutzu, eta zoiez, bajonazo batea azetzera, eta esatzen zu, enoie. Zetako. Uste dut federazioko kideren batek entzungo duela. Ez dakit albada egin. Bai noski, baina formulak aurkitzen alegindu behar garela, alegia gauzak bideratu eta konpondu nahi baditugu. Geldik egon da behintzat ikusten ari gara, zer gertatzen ari den, eta ausardi pixka bat beharko litzakela iruditzen zain. Naiz eta agian guk esandakoa, astakeri bat izan, ala ez. Baina, bai. Eta orduan bat kompetitibuk talde gizau izango genin, ez bakarrik 3 traineria. Aurtene, Bermeok oso lan onain deu, eta kriston traineria eta oso harine, eta claro, horren kontra ez deu zeinik. Film bat burura datorkit, Elliot Nessen ikutezinak, los intocables, ala izan dira, ez da? Oso ondo, eta izen da oso harine, eta gorri horizo bebai, ondak horizo bebai, sierban ape, maien deu. Lekitxo behar egon traineria bategaz, baina gehiago norgoie, zetako. Esparri netzera, inon esparri, ez dakit, zutak izu poseoko azutu. Zerbait, bai. Ikubilkadak hartzera, zetako. Noie, tranquil gelizten ez entrenaten euretzin, eta fora. Hori pasaten da, nik uste dut, Bai, zure ikuspuntua eskatu dizut, eta... Nik usko da. Baina, buelta bat emonbiko datzola, bai... Hori da balio duena. Agurtu baino lehen, bere ala berrirore bikote bezala martxan jarri beharko gara, egunera jarri beharko gara gure erlazio horretan, patxi. Baina gaur beste egun berezia da, ezta? Eta ez dakit urduri zauden zure herriko hauteskundeak direla, ez direla? Urduri, ez. Irabazten abenak irabazi gu oso ondo egiten bada danokan. Eta nik irabazten bada, pausik. Eta Richarra beste kandidatua irabazten badeu, ez hain posi, baina, nila hunduko txate aldoten guztizen. Iruditzen posgarria dela hori ere entzunalizatea eta politikarien inguruan ez dela gehiagitan. Zoritzarrez ez. Baina ez zu politikari de tercera zarela iruditzen zait, ez da? De cuarta edo quinta be, bai. Patxe Gurrola! Bueno, Manuel. Mila esker, venga, dutxara, eskerrik asko gurekin izan. Noia herrirantz, eta ondutxeko. Ondo da. Bidailean argibili, eta izango dugu elkarrengarri bere ala. Gero arte, Patxi. Hala, dan hori agur. Bueno, eta bitartean gu txapa sartzen ari ginen bitartean, lanak amaitu. Gero arte, amaitu ditu txanda ondako urkirolak irabazleak, emakumezkoen lemazen gabeko laukoan, baita Santiago Tarrak taldeak ere, eta hirugarren postuan dugu. Hortxe lehen kaletik irten den Hondarribiak hirugarren postua, eta Hondarribiako beste lemazen gabeko lauko bikoitzak berehala amaituko ditu bere lanak, eta bitartean gizonezkoen juvenil mailako estropada ere martxan jarri zaigu. Lemazen gabeko laukoan lehen finala hain zuzen ere, hemen ere final bat edo bi final izan dugu.
emazen gabeko laukoan, bi ontzik bakarrik parte hartze dute, eta ikusi dugu, Hondarribikoen arteko lehia horretan ze ontzik lortzen duen denborarik onena markatzea. Bitartean, emakumezko juvenile estropada, amaitu berria den juvenile estropadako denborak txoiten jarraituko dugu, eta pixkana, helduak lanean usteko garaia iristen ari zaigu. Aipatu dugu, lemazen gabeko laukoan bi partaide besterik ez daudela, biak Hondarribiakoak, oraintxe 28. estropada honetan lehian ditugunak, ondoren lau partaide izango dituen gizonezkoen juvenil biko eskul edo bikoitzean arituko diren arraunlariak izango ditugu, txanda batean lau ontzi, bestean ere beste lau ontzi, 39 eta 40 estropadak hain zuzen ere, eta bueno, hauek ja, guzti hauek 2000 metroko eremuan lanean ditugula ere, esan behar dugu kadete sortzikoan ikusi dugun estropadaren ondoren, bai arraun egokituan, baita juvenil emakumezkoetan amaitu berria den estropada ere 2000 metroko eremuan bukatu da, juvenil mailakoak bai dira, eta oraintxe bertan Euskadiko txapelketarako baliagarria ez den estropada honetan ari diren Hondarribiako bi lemazain gabeko laukoak ere 2000 metroko eremuan ikusiko ditugu, eta hurrengo dominak jokoan izango diren eskul bikoitzeko bi txandetan arituko direnak 2000 metroko eremuan ikusiko ditugu. Berala jarraituko dugu, lehen da bizi arraun egokituko emaitzak zuen ganatuz, eta emakumezkoen juvenil mailako lauko bikoitzaren estropadako denborak eskainita.
Hemen jarraitzen dugu 6 minutu eta 10 segundo estropadari, lehian dagoen estropadari hasiera eman zaionetik, eta juvenil mailan laukoan ikusten dugu, lemazain gabeko laukoan jokoan dagoen lehen da biziko txanda, eta Hondarribikoen arteko lehia izaten du bere garrantzia. Batzuetan prestatzaileak nahi baina gehiago taldekideak gainditzea eta irabaztea eragin handia izaten baitu, gehien bat gero kontatu beharreko horretan. Hondarribikoak lanak amaitzear, 7 minuturaino joan dira denborak, lemazain gabeko laukoen arteko eta gauzak nahiko estu izan dira bi ontzien artean, jakina ez dago Dominik jokoan, baina bai berehala hasiko zaigun beste mailean, alegia juvenilekin jarraituta gizonezkoetan eskul bikoitzean lanean izango diren ontziak 4 izango dira lehen txandan, beste 4 izango dira bigarrenean. Lehen da biziko txandan hor prest ikusten ditugu, lehen finalean Donosti Arraun lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Hondarribia hirugarrenetik eta Arriluze laugarren kaletik, eta hurrengo txandan Urkirolak, Hondarribia, Donosti Arraun ere eta Santiago Tarrak ikusi ahal izango ditu. Izanete baipatutako kale sosketa eta nondik nora jo beharko duten eta lan egin beharko duten. Hortxe ikusten ditugu ontziak. Prest. Ja, hasi zaigu estropada. Kaletik, Orio bigarrenetik, Hondarribia hirugarrenetik eta Arriluze laugarren kaletik. Ziarreguneren taldekoen irteera, itxurosoa, zokoa eginez lehen dabiziko postu irudi, baina minutu erdi igaro denez alde handi egirik ere ez dituzte lortu al izango dutenak. Ikusiko dugu, estropada aurrera joan. Hala, nola sortatzen diren gauzak. Esan behar dugu momentu honetaraino garaipenei dagokionez, horrek ez duzena guztiak txapelketak direnik, baina zera, lehen dabiziko postuan Orio izango genukela 6 garaipenekin, Hondarribia 5 garaipenekin bigarren eta 4 garaipenekin Urkirolak Santiago Tarrakekin berdinduta hirugarren postuan berriro ere diot garaipen guztiak ez dira txapelketa eta Euskadiko txapelketa jokoan zeuden estropadak, dato hori gerosiago zehaztu ahal izango dugu, eta ikusten ari garen estropadan hor bai jokoan izango direla. Zoragarri horretatik gaude. Kokagune hau, paraje hau, zein polita den Euskal Herria. Egia, aitortu egin behar dugu eta ez zait iruditzen. Itzu gaudenik, kontrakoa baizik. Bitartean hor ikusten ari gara lehiati jatiki horretan, sari banaketa edo sari bai, domina banaketa
banaketari ekiten ari zaiotela, bai, koiza horren luzea eta horren besteko estropada izan da, normaltzat hartu beharko dugu, pixkana dominak banatzen joatea, horrek ere nahiko lan emango baitu. Estropada aurrera da, juvenil mailako bikoitzak lehian, eta itxura guztien arabera Orio eta Donostia aurretik, Orio izan duteke bigarren postuan doan ontzia, eta hortxe Ondarribia eta Arriluze hirugarren eta laugarren postuetan, baina lan erdiak edo betetzear ditugunean Arrauneko bimutilak lehendabiziko bi postuetan ikusten ditugu. Hortxe, Arraunkera gehiegi igo gabe, baina Arraunean ondo, Itziarregunerek aipatu dizkigun arraunlariak, istritua eta guzti izan duten arraunlariak orain arte behintzat, osak ondo txukun egiten ari direla ere, esan behar, onartu behar dugu. Arraun. Eta Orio, itxuraz momentuan bien arteko lehia. Horrela ikusi dugu, zeinen polita ikusten den estropada eremua. Goitik ikusita eta arraunlarien eta ontzien nondik norakoak. Horretik ere, bi minutu erdi edo beharko dituzte lanak amaitzeko. Baina horrein arte eginikorekin betzat iruditzen zaineko gustoa. Egon daitezkena. Aipatu dugu Hondarribiak juvenil mailan lemazen gabeko bi ontzi ureratu dituela, bere estropada ikusi ahal izan dugu eta berak markatutako denborak 7:11 eta 7:14 denborak izan dira. Lan horiek egin beharreko 2000 metro horiek bete ahal izateko. Arrauneko biak eusten ari zaiote lehendabiziko postu horrei, naiz eta Oriotarrak begiziarka hor ikusi dugu nola reakzionatzen ahal egintzen ari diren. Estropada amaitzeko gero eta gutxiago. Eta hortxe ikusten ari gara Arraunekoen esfortzua 34 parada inguru hartu dizkiegu eta hurrengo txanda ere jokoan ontzi berdinekin biko eskulean bikoitzean hemen ere lau ontzi, Urkirolak, Hondarribia, Donostia Arraun eta Santiagotarrak, eta hemen hasi berria denez estropada egina gauzak oraindik nahiko estu lehendabiziko txanda Donostia Arraun ikusten ari gara. Hasieratik estropadaren buruaz jabetzea lortu duen taldea izan dugula eta alde hori mantentzen eta agian zertxo baita areagotzen ere lortzen ari direla. Erritmoa behintzat gehiegi ez dute igo, estropada nahiko bideratuta eramaten ari direnaren seinale, baina kontuan izan behar dugu hurrengo txandan, hor beko lehiatia horretan ikusten ari garen txanda horretako denborak ere baliagarriak izango direla jakiteko nork lortzen dituen Euskadiko txapelketako 3 dominak, urrea, zilarra eta brontzeak hain zuzen ere. Orain bai, azken metroetan hortxe Donosti Arrauneko ordezkariak, eta esango nuke ritmoa ere zertxo baita orain igo ditela, arrankera bisitu egin dute, 36-37 paladarainoko ritmoa, baina alde haundi xamarrarekin.
oriotarrak bigarren postu horretan mantentzea lortzen ari dira, guazik ikuste oriotarren erritmoa ere, 36 parada eta erdia hartu berri dizkiegu, lanak amaitzear Donostia Arraun, hortxe bigarren kaletik, ja, amaitu dituzte, 7:54 behin-behineko denbora, ja, Oriok ere amaitu ditu bere lanak, 5 segundo gehiago behar izan dituzte, behin-behineko denbora dira, berriro ere gogoratu, eta hortxe harri luze, ja, hauek ere amaitu dituzte bere lanak. Eta gauara postuan, Hondarribiakoak. Atoz. Lehen txandari, amaiera emanez. Zaitu beharreko denbora, behin-behineko bada ere, 7:54. Donostia Arrauneko Juan Rojo Lizuan eta Ion Anta Inigezek lorturiko denborak. Hain zuzen ere eta bigarren txandakoak ere hortxe datorzkigo. Lehen kaletik Urkirolak, Hondarribia bigarrenetik Donostia Arraun, hemen ere hirugarrenetik eta Santiagotarrak laugarren kaletik. Aurrera doa eta Santiagotarrak laugarren kale horretatik lehen posturako, txanda honetan lehen posturako hautagaien artean kokatu nahi du bere biko eskula. Ondoren 3 partaide izango dituen lemazen gabeko bikoen estropada izango dugu, gizonezkoen juvenil mailan jarraituz, 41. estropada izango dugularik. Eta ondoren juvenil eskifak ere izango ditugu 42. estropadan. Ikus dezagun, hala eta guztiz ere lan erdiak bete dituzte, eta lehen dabiziko postuan ikusten ditugu Santiagotarrak taldeko ordezkariak, eta iruditzen zait hemen postuak erabat finkatuak ere izan daitezkeela. Aitortu behar, sortzikoen ikusi dugun estropada ikusita, orain martxa pixka bat gehiago ikusi nahiko genukela, baina hemen bakoitzak duena manda ez dago gehiago eskatzerik, eta orain erronka eta zalantza kezka zera da, lortuko ote duten 7 minutu eta 44 segundoko behin-behineko denbora hori hobetu ahal izatea. Donostia Arraunek markatu duen denbora hori hobetu ahal izatea. Baka aldean ikusten dut lehengo txandan ikusitakoa, baina zabalagoa dala lehen eta bigarren postuan sailkatuak dijoazen ontzien artean, eta 2 minutu barru edo ikusiko dugu txanda hontako nork lortzen duen garaipena eta ze denboratan domina banaketan gauzak nola geratuko diren jakin ahal izateko. Oraindik erritmorik gehiegi igo gabe, lehendabiziko postuan 32-33 paladan dator Santiagotarrakeko arraunlariak, laugarren kaletik datozen arraunlariak, azken 250 metroetan sartuak ditugu, eta minutu batean izan beharko genituzke helmuga puntu honetan,
Donostia Arraunekoak irabaztea, Donostia Arrauneko irabaztea lortu nahi baldin badute. 7 minutu, 44 segundo. Donostia Arraunekoen denbora hori hobetu ahal izateko. Ez dakit, ez esango nuke. Agian, goizeki busti naiz, baina oraindik ere iruditzen zait desente falta zaiela. Eta hor ikusten ari gara beko lehiatila horretan, urrengo txanda ere martxan dugula. Biko bikoitzean, juvenil mutiletan, lehen estropada, lehen finala, 4 ontzik parte hartzen dute. Ez zuzen ere Hondarribia, Pasai Donibane Urkirolak eta Donostia Arrauneko ordezkariak, eta urrengo txandan Urkirolak, Hondarribia eta Orioko ontzietakoak izango ditugu. Lanean, erne, ja! 5:47, ondorioz urrezko domina Donosti Arraunek, 5:47, Donostia Arraunek lortu du, ja! Hondarribiak ere amaitu ditu bere lanak. Eta itxura guztien arabera Donostia aldera eramango dituzte. Eramango dituzte bai, urrezko dominak bi gutxienez beharko dutelako izan. Eta aurrengo estropada martxan, 51 garrena. 51 garrena eta Lemazen gabeko bikoak 3 ontzi, Orio, Donostia Arraun eta Urkirolak lehian. Erara jasoko ditugu bikoitzean emandako emaitzak. Testuan ikusten ditugu. Arraun bana amaitu diren estropadetan, eta oraindik ere azken parteidea Urkirolak iristear daukagun ondan, ja, bi arraunekin, arraunari bakoitza aritu den bitartean. Hori da, eta biko eskul edo bikoitzak izan dira lanean, eta berehala eskainiko dizkizuegu txanda ontako denborak ere. Ia eta erdi estropada hori hasiera eman zaionetik. Gizonezko juvenil mailako Lemazen gabeko bikoak. Eta ez da behiturri ere izan diteke. Batzuetan Lemazen gabeko ontziak azkarrago hiltzen ote diren ala ez, edo ontzi bikoitzak, eskulak, eta esan dezakegu normalean ontzi bikoitza hauek izaten direla abiadura gehiago lortzen dutenak, salbuespenak baldin badaude ere. Ikusten dugu lehen posturako lehia badagoela, eta itxuraz Donostiako bi ontzien artean. Juvenil mailako Lemazen gabeko estropada honetan. Donostia Arraun, Urkirolak eta Oriolen kaletik Donostia Arraun bigarrenetik eta Urkirolak hirugarren kaletik lehian ditugula. Bueno, baditugu, falta zitzaizkigun denbora horiek, eta 8 ontzien artean, eskul bikoitzean edo bikoitzean emandako denboretan, Donostia Arraunek, esan bezala, lehen aurreratu bezala, lortu du garaipena, 7 minutu 46 segundo eta 900 lortutako denborari esker Juan Rojo Bizuan eta Jon
Anta Inigezek lortu dute urrezko domina. Bigarren postuan Orio sailkatu da 7:49 eta Santiago Tarrak taldekoak izan dira 15 segundora hirugarren postuan brontzezko dominak lortuko dituzten arraunlariak. Garaipen bat gehiago arraunekoek lorturikoa eta Itziar Egurenek zituen kezka horiek, nonbait, itxuraz argitu eta gustora konpondu direla ere konturatu eta disfrutatuko duela iruditzen zen. 39 eta 40 estropadak, gaurko estropadak amaitu zaizkigu eta orain Lemazain gabeko bikoen lehia borroka ikusten ari gara. Hemen ere Donostiarraunek badu ordezkaritza, bigarren kaletik bijoa zen arraunlariak, Oriotarrak lehen kaletik eta Urkirolakekoak hirugarren kaletik. Hortxe lehian ikusten ditugu 5 minutu eta erdi bete direnean estropadari hasiera eman zaionetik. Oraindik ere denbora pixka bat falta dute. Haizea gainera iruditzen zaiz zertxo bait gora egiten ari ote den susmoa badauka dela eta horrek eragin erabatekoa izaten du estropadaren nondik norakoan. 6. minutua ere bete da eta oraindik falta dute, nik baitz esako nuke. Haizeak desente egin duela goraz, ez denborak iruditzen zaita zabalegiak, handiegiak izaten ari direla estropada honetarako. Donostiarraun hortxe Telmo Izasti eta Unax Aranburu arraunean dijoazela lehen da biziko postuan. Erreakzioa alegina Urkirolak eta Orioren aldetik eta oraindik ere zertxo bait falta badute ere itxura guztien arabera eutxiak izango dute gauza rarorik gertatzen ez bada horrek. Eta bitartean ikusten dugu beko lehiatian nola zera eman zaion ja juvenil mailan eskif estropadari. Hemen izango bostontzi izango dira lehian Urkirolak, Harriluze, Orio, Donostiarraun eta Orioko bigarren eskifa ere lehian izango ez, lehian bai ditugu 2000 metroko estropada eremuan eta itxuraz Orioko eskifetariko batek lortu du jada estropada buruan jartzea eta ikusi behar hemendik aurrera gauzak nondik nora doazen. Bitartean jarraitu behar dugu Lemazain gabeko bikoen estropadarekin. Orio, Donostiarraun eta Urkirolak. Donostiarraunek lortu du estropada buruaz jabetzea ia zeratik eta itxura guztien arabera horrei eutxiko diotela esango nuke. Eta gaurkoan haize eta arazoak arazo, baina argi dago azkarrago ibiltzen dela bikoitza, biko eskula Lemazain gabeko bikoa baino. Ezagun, azken paladak. Ja, 8:43. Bigarren kaletik. Arraun egin duten Telmo Izasti eta Unax Aranburuk. Urkirolak, hortxe, beste biko Donostiarra. Ja, hauek ere amaitu dituzte bere lanak. Eta Oriotarrak ere, lehen kaletik irten diren Oriotarrak lanak amaitzear ditugu. Euskadiko txapeldun, alegia Donostiarraun, Urkirolak. Bigarren zilarrezko domina lortuta. Eta Oriok, ja, brontzeskoa
Hirugarren postuan sailkatu bai dira Oriokoak. Bitartean atzetik hortxe datoz eskifean lanean ari diren juvenilak. Esan txanda, gogoratu txanda honetan 5 ontzi ditugula. Kirolak, Harri Luze, Orio, Donostia Arraun eta Orioko ordezkariek osaturikoak. Estropada gogorra gintzaile, ikusten ari gara helmuga puntuan lur jota eta erdi etzanda ontzietan geratu direla lebazain gabeko bikoetan lehiatu duten arraunlariek, garaipena lortutako arraunlariek. Estropada benetan gogor egin zailenaren adierazle. Bost eskifauen arteko estropada amaituta, gaurko 43 eta 44 estropadei ekingo zaie, eta bertan emakumezkoak izango ditugu lanean, hasteko bikoitzean, juvenil mailan izango ditugun 7 ontziak. Bitartean, goazen lanak amaitu berri dituzten ontzietako denborekin, 8:47, bai? Guk esku sartutako denborarekin asbatu dugula esan behar dugu, eta Donosti Arrauneko Telmo Izasti eta Unax Aranburuk lortu dute garaipena, eta baita Eusko Dominare Urkirolakekoak bigarren postuan sailkatu dira, eta Oriotarrak hirugarrenean 18 eta 35 segundora, hain zuzen ere, lemazain gabeko bikoan lortutako edo emandako emaitzak. Eta bitartean, goratu, lehian dugula, eskifean hortxe ari diren azken gizonezkoak juvenil mailan orain arte behintzat lehiatu duten artean. 2000 metroko estropada ere mugan, jakina, juvenil mailako arraunlariak direnez. Urkirolak lehen kaletik, Harri Luzeko ordezkaria bigarrenetik, Oriokoa hirugarren kaletik, Donostia Arrauneko laugarrenetik, eta Orioko beste eskifekoa baita 5. kaletik ere. Imanol Sarasua, hain zuzen ere. Hortxe, 5 minutu eta erdi igaro dira, estropadari zera eman diotenetik, eta ondoren emakumezkoak izango ditugu lehian. Nik baitz esango nuke haizearekin arazo gehiago izaten ari direla, eta momentu batzuetan arraunkeran ere antzematen zaiela. Urkirolak lehen da biziko postura horretarako lehian, bigarren Orio ere nahiko ondo ikusten ari gara. Bueno, leia estua doala. Edo behintzat gauzak ez direla erabat finkatu esango nuke. 7. minutu honetara hurbiltzen ari garenean, ez eta oraindik ere zertxo bait falta duten lanak amaitu ahal izateko, gutxienez lareun bat metro faltako bai dituzte. Eta bitartean, ikusten ari gara, horrebeko lehiatila txiki horretan, aipatu bezala, emakumezkoen estropada jada martxan, emakumezkoen juvenil mailan, bikoitzean, hasi berria dute estropada, minutu erdi oraindik ere ez da igaro, eta
bueno, parekotasun handia ikusten ari gara Hondarribia kaletik, Pasaido Ibane bigarrenetik, Urkirolak hirugarrenetik eta Donostia Arraun laugarren kaletik, eta gauzak benetan estu eta parekatuak ikusten ari gara hasieran. Hortxe datoz eskifean bere lana betentzear eta bitartean itxuraz Arrauneko neskak izan ditezke aurretik jartzea lortzen ari direnak eskol bikoitzean ari direnen artean lanaka betzear hortxe ja. Urkirolakeko ordezkariak, arraunariak. Lortu du garaipena, orio. Luz egin zaio hauei ere, iaia marra igaro baino lehen. Geratu bai da, orioko ordezkaria. Hogei zastigarra datoak zehatzak zuzenak baldin badira, hirugarren postuan ere orioko beste eskifasaien katuko da, ahi. Bosgarren kaletik irten den Imanol Sarasua eta ondoren Arriguzeko ordezkariak ere Iraitz Basterretxeak amaitutu bere lanak gogorra bai, zalantzari gabe olako estropada. Eta hemen datorzkigu emakumezkoen mailako lehen final horretan, juvenil mailean eskul bikoitzean, bikoitzean, Hondarribia lehen kaletik, Pasaido Ibane bigarrenetik, hirugarren kaletik Urkirolak eta Donostia Arraun lagunak, laugarren kaletik. 3 minutu igaro dira estropadari zera eman zaionetik, goratu gero beste txanda bat ere izango dugula maila berdinean, 3 partaide izango dituen txanda. Urkirolak, Hondarribia eta Orioko ordezkariak lanean ikusi ahal izango ditugu lehen bigarren eta hirugarren kaleetatik. Berehala jasoko ditugu eskifean izandako emaitzak, izanezko eskifean markatutako denborak. Goiz aurrera doa eta baita ikusten eta bizitzen ari garen estropadak. Ikusten ari gara Hondarribiako ordezkariak lehen kaletik doazen. Hondarribiakoak. Eta jaso ditugu, eskuartean ditugu, eskifean juvenil maila honetan eman diren emaitzak. Urkirolakek garaipena 8:42 eta 100% Beñat Santos Izagirrek behar izan duen denbora urrezko domina eskuratu ahal izateko. Bigarren postuan Orioko Ugaitz Astigarraga sailkatu da 14 segundora, zilarrezko domina. Eta Orioko beste ordezkaria 32 segundora Imanol Sarasua hain zuzen ere. Laugarren postuan 35 segundora Arriluzeko ordezkaria Iraitz Basterretxea eta bosgarren postuan minututa 32 Donostia Arrauneko Julen Ramos Arruti sailkatu da. Gaur ikusi dugun 42. estropadako emaitzak izan dira hoiek eta orain 43. estropadan gertatzen ari denari eskaini behar diogu gure atentzioa. Eskul bikoitzean bikoitzean lehen finala jokoan bai dugu
Hondarribia Pasai Donibane Urkirolak eta Donostia Arraun. Eta Hondarribia ikusten ari gara Urkirolakekin batera lehen eta hirugarren kaleko ontzien arteko borroka lehen postu horretarako zertxo baita atzerago Pasai Donibane. Donostia Arraun ere ikusi dugu hasieran hor burua zere jabetzea lortu duela, baina momentuan referentzi garbirik ez dugu lortu. Urrengo txanda martxan dagoela ikusten ari garen bitartean. Maila honetako bigarren txanda, eskul bikoitzean, biko bikoitzean. Beste hiru ontzik lehiatzeari ekin bai diote. Lehen kaletik lanean dugun Urkirolak, bigarren kaletik lanean dugun Hondarribia, eta hirugarren kaletik lanean dugun Orioko biko bikoitza hain zuzen ere. Baina horrei geroxeago eskaini beharko diogu atentziorik handiena, orain iristear, nahiz eta orainik ere pixka bat ere falta duten lehen txandakoak bai ditugu, eta itxuraz Hondarribia hortxe lortzen ari da estropada buruaz jabetzea lehen da biziko final horretan. Ikuskio dugu hurbiltzen ari diren haina neurrian horretan jarraitzen duen estropadak. Ikusten ari gara Urkirolakekoen reakzioa alegina. Pasai Donibanek ere ez du atzean geratu nahi, baina nik esako nuke Hondarribia oraingoz behintzat ia 7 minutu eta erdi bete direnean estropadari hasiera eman zaionetik, ez eta oraindik gutxienez beste minutu eta erdi edo beharko dituzten lanak amaitzeko, eta Urkirolakekoak baita besteak ere ahaleginduko diren gauzak ahalik eta estuen jartzen, baina nahiko bideratua daramatela erreakzio handirik ikustez badugu behintzat estropada esango nuke Hondarribiako Lorea Oronoz eta Erroxe Amunarrizak. Momentu batean iruditu zait aldea zatxo bait laburtu egin dela, baina berriro ere gauzak argi xamar eta erosoago eramatea lortzen ari direla esango nuke Hondarribiako arraunlariak. Erritmoa gainera agian zertxo baitiko igo dutela, 34 palada hartu berri dizkiet. Gehiegi erotu gabe lortzen ari dira ontzia abiadura onarekin eta harin mugitzea. Eta bai, hortik gora behintzat orain arteko erritmorik ez diogu antzeman. Lehen postuan datozen Hondarribiakoei. Hogeita mairu palada eta erdi, azken metroetan sartuak ditugunean, Hondarribiak lortuko du lehen da biziko postua. Erne, azken paladak. Ja, Hondarribiak bederatzi. Behin-behineko denbora, jakina. Urkirolak. Ja, amaitu ditu honek ere bere lanak. Pasai Donibaneko ordezkariak ere ja amaitu dituzte bereak. Eta Donostia Arraunekoak dira falta ditugun bakarrak. Bitartean beste txandan Oriotarrak estropada buruan ikusten dugu. Ja, amaitu dituzte lanak Arrauneko neskek ere. Laugarren postuan bederatzi guk hartutako denborak. Eta bikoitzeko estropada beste, bigarren estropadan. Hortxe aurrera jarraitzen dute, bederatzi izan da.
guk esku sartutako Hondarribiakoek behar izan duten denbora, ondorioz, 4 minutu eta erdi igaro direla kontuan izan da, oraintxe, beteko zituzten lan erdiak, gauzak berdinduta joan da. 44. estropada momentuan jokoan dagoena, bikoitzean 2000 metroko eremuan emakumezkoen mailan bigarren estropada, eta ondoren Euskadiko txapelketarako noski parte bakarra izanik ez du baliorik izango, gizonezkoen juvenil mailako demazain gabeko bikoan lehiatuko den estropada, 45. garren estropada, eta 46an ere 3 parteide izango ditugu, kasu honetan juvenil eskifa izango da, 2000 metroko eremuan, Hondarribiak 2 ontzi urerat aurkeztuko ditu, eta Arriluzek beteko du 3. kalea. 6. minutura hurbiltzen ari gara, eta aldaketa hundirik ez, itxuraz. Ernea, Orio, zer ritmotan datorkigun. 31 palada eta erdi. Oraindik ere 3 minutu falta dituztenean lanak amaitu ahal izateko. Horatu txanda honetan Urkirolak, Hondarribia eta Orio ditugula lanean, orain arteko denborarik onena Oriok Hondarribiak markatu duela lehengo txandan 9 minutu eta 9 segunduko denborari esker, eta hori izango dute jomugan txanda honetan lehian ditugun ontzietako arraunlariak. Eta 10 segundo, 2 minutu baina gutxiagoan iritsi beharko lirateke helmuga puntura, lehengo txandan Hondarribiak markatutako denbora hori hobetu ahal izateko, eta egia esan urruti xamar ikusten ditut oraindik ere, ez dakit lortu ahal izango duten juvenil emakumezkoen bikoitzean ikusten ari garen estropada honetan. Zortzi minutu ere bete dira, eta 300 metro edo faltako dituztela izango nuke lanak amaitu ahal izateko. Nahiko justu, eta eragiten jarraitu beharko dute Orioko neskek, estropada buruan datozen Orioko neskek. Hondarribiakoek markatutako 9 minutu eta 9 segundo hoieko betzeko, hor aleginean datoz, eta iruditzen zait oso gertu izango direla, Orain bai. Jo, eta zu datoz. Eta ritmoa ere desente iko dute. Ez dute lortuko denbora hobetzea. Ja, 9:14. 9:14 guk esku sartutako denbora. Urkirolak, hauek ere amaitu dute bere lana. Eta Hondarribiakoak
bigarren kaletik dijoazen Hondarribiakoak 3. postuan amaituko dute estropada. Guk hartutako denborekin bat datozen epaileek benetan balio duten denborak emandakoak, bandera txuria, balekoa da, arazorik ez dago estropadan. Eta hurrengo estropadei ere berehala ekingo zaie. Ordu batak eta 28an baizuen irtera hartzeko ordua. Eta berehala ikusiko dugu gauzak nondik nora doazen. Txatorkiko berrirore izartu ez. Eskerrik asko, Aizea. Hondarribiak garaipena 9 minutu 11 segundo eta 60 denborari esker, Lorea Oronozek eta Erroxe Amunarrizek lortu dute urrezko domina Euskadiko txapeldun izatea bikoitz juvenil emakumezkoetan. Orio bigarren postuan sailkatu da, bigarren txandako irabazlea, 6 segundo gehiago behar izan dituzte Orioko arraunlariek. Eta Urkirolakekoak izan dira 3. postuan sailkatutakoak, 12 segundora Urkirolakeko beste bikoa, 18 segundora 4. postuan, eta ondoren Pasaidoribane, 5. Hondarribia, 6. eta Donostia Arraun, 7. postuan sailkatu da. Urrezko domin berria eta urrengo estropadak ikusteko, jarraitzeko prest. Eta labur bat egingo dugu eta berera jarraituko dugu momentik, Legutiotik.
Ya le he dicho a Miguel, Mario, tienes una cabalgata de 11 minutos para meter dos temas de Guns N' Roses.
7 minutu eta 15 segundu igaro dira. Ikusten ari garen eskif mailakoen, juvenil mailakoen estropada bi hasiera eman zaionetik, eta bitartean ikusten ari gara beste estropada ere martxan dugula, lauko bikoitzen estropada hain zuzen ere gizonezkoen mailan, eta juvenil mailako estropada honek ere badu bere xarma, naiz eta bihotzik bakarrik parte hartuko duten 47. estropada honetan, eta ondoren beste estropada ikusgarria, lehen ikusi dugun 8koen estropada ikusgarria izan baldin bada, juvenil mailakoa 2000 metroetan lehiatuko den estropada, seguru nago honek ere eskainiko duela emozioa eta zer ikusi eta zer esana. 48. estropada izango da hori, eta lehen kaletik Santiago Tarrakeko 8koa izango dugu, Kaikukoa 2. kaletik, Hondarribiakoa 3. kaletik, eta Urkirolakeko 8koa 4. kaletik. Juvenil mailako 8koen estropada, baina hoiek baino lehen beste bi estropada baditugu emakumezkoekin hasita. Gaurko 46. estropada eskifean 2000 metroetan, 3 partaide, Hondarribiako 2 eta Arriluzeko Getxoko ordezkaria bestea. 9 minutu ia igaro dira estropadari hasiera mantziletik, baina oraindik ere minutu bat edo beharko dute txanda hontan leian ari diren ontzietakoak lanak amaitu ahal izateko. Hortxe ikusten dugu lehen kaletiko Hondarribiako ordezkaria, Ane Emazabel, txedator lehen dabiziko postu horretan, eta aldeak nahiko zabalak ikusten ari garenaren arabera. Berak lortuko du urrezko domina emakumezkoen juvenil mailako eskifean. Azken bi palada, bat, ja, bi, 10-6. 10-6, lehen postua, lehen kaletik, arraun egin duen Ane Emazabel Zeberioren Erne, ja! Eta lanak ere amaitu ditu Arriluze taldeko ordezkariak. Zea Iturregik hain zuzen ere, eta ondoren Maili Ugartek, ja! Hondarribiako beste ordezkaria, 3. postua, ondorioz brontzezko domina. Denborek oraingo honetan ez daukate bueltarik, beste txandarik ez baitago, ondorioz Hondarribiak urrezko domina, Ane Emazabalek lorturikoa, Getxo 2. eta Hondarribiako beste 8koa 3. Eta denbora ofizialen zait jarraitzen dugun bitartean, urrengo estropadari heldu behar diogu, eta urrengo estropada honetan juvenil mailarekin jarraituta gizonezkoak lehian ditugu lauko bikoitzean, Donosti Arraun eta Hondarribia eta Donosti Arraun, nor baino nor. Txapelketarako ez da baliagarria izango, hiruontzi gutxienez parte hartu behar baitute, baina ze ontzi den ikusita eta ze maitasunarekin prestatzen den ikusita, badu bai bere garrantzia eta bere maila. Egia esan, ontzi bezala oso ikusgarria da, bakoitza bi arraunlarirekin exigentea, teknikari dagokionez,
Eta gainera oso ontzi askarra da. Lau arraunlari besterik ez direla kontuan izan da. Arrauneko gazteak Juvenilak hortxe ikusten ditugu. Eta hauen lana ikusten ari garen bitartean, berriro ere aipatu behar ez imagin politak lortzen diren gaur eguneko tresneriak kontuan izan da. Eta bitartean, eskutartean ditugu eskife emakumezko juveniletan lortutako denborak. Hondarribiako Ane Emazabelek 10 minutu eta 11 segundo behar izan ditu sortze honenekorekin gaur urrezko domina lortu ahal izateko. Arriluzeko ordezkariak 15 segundo gehiago behar izan ditu Aizea Iturregik. Eta 3. postuan Hondarribia elkarteko beste arraunlaria 31 segundora geratu den Maili Ugarte Kasasek. Hain zuzen ere 46 garren estropadak txapelketak eman duena horixe izan dugu. Eta bitartean 6 garren minutua bete da. Lanean ditugun beste mailako estropadakoena. Juvenil gizonezkoetan lauko bikoitza hain zuzen ere Donostia Arraun Hondarribia Donostia Arraun nor baino nor. Eta alde handi xamarra, esango nuke, eroso xamar ari direla estropada amaitzear. Arraunean egia esan oso ondo ikuste zaie. Eta ontzia xistu bizian, abiadura politeko ontzia osatzen dute. 36 paladan amaituko dituzte bere lanak. Bitartean 8koa ere lanean dugu. Erne. Ja, amaitu dute arraunekoek, 7:16ko denborarekin, behin-behineko denbora. Eta biontzi bakarrik daude, beste txandarik ez dago, balekoak izango dira. Denborakolako garrantzirik ez dute izango. Eta 8koetan hor bai, berehala eskainiko diegu gure euneko. Ja, Hondarribiak ere amaitu ditu bere lanak. Eta 8koak lanean hortxe diardute. Gogoratu Santiagotarrak lehen kaletik, Kaiku 2. Hondarribia 3. Urkirolak 4. kaletik, juvenil mailako 8koa 2000 metroko estropada eremuan. Eta hemen espatak luxe eta ederki zorrostuta. Oraingoz behintzat alde handirik ez da antzematen. Agian espero zen moduan. Kadeteetan eginiko denbora 4 minutu eta 55 segundutako izan da. Denbora benetan askarra. Eta referentzia bezala erabili dezakegun denbora. Estropada aurrera doa eta arrokeria hundirik ez, Lehen biziko posturako 3 hautagai baditugu. Kaiku da agian zertxo baitatzean geratu zaiguna. Baina beste ontzien arteko aldeak ez dira oraingoz behintzat horren erabaki horrak. Alegia gauzak ez daudela oraindik ere erabat finkatuta, naiz eta itxuraz Hondarribia izan diteke estropada buru, baina aldeak ez dira gaindiezinak.
Sortzikoak bere leian jarraitzen duten bitartean, baditugu eskuartean lauko bikoitzeko emaitzak, aipatu dugu biontzi zirela, ondorioz txapelketarik, Euskadiko txapelketarik ez dagoela. Jokoan Donostia Arraunek lortu du garaipena 7:18 demorarekin, 7:43, 25 gehiago behar izan dituzte. Hondarribiakoak, Juan Rojo, Telmo Isasti, Jon Anta eta Unax Aranburuk lortu dute garaipena estropada honetan juvenil lauko bikoitzean. Baina hortxe jarraitzen du beste jopuntua Hondarribia, hortxe ikusten ari gara 3 minutu eta erdi bete direnean estropada buru eta bere lanean ondo murgilduta pixkana alde gero eta nabarmenagoa lortzen ari direla esango nuke. Estropada polita doa, bata eta besteek direnak eta ez direnak ematen, Urkirolakek ez du etxi nahi, ez du atzean geratu nahi, 3. postuak eta 4. agian finkatuagoak, Santiago Tarrakek eta Kaikuk betetzen dituzten postu horiek, baina benetan estropada ikusgarria doa, maila polita eskaintzen ari dira gazte mailana leian ari diren bi taldeak. Jo besteak erantzun alegina, baina nik esango nuke Hondarribia ondo eusten ari zaiola. Lehen postu horrei 36 paladan bat osdia da. Urkirolakekea, Joalditxoa, 34 palada. Maizeak ere zertxo baite oztopatzen du, arraunlarien lana. Libratzeko momentu batzuetan arraunak libratzeko nahiko komeri. Eta argi dagoena zera da, bien arteko gauza dugula, Hondarribia, Urki Hondarribia. Minutu ere bete dira. Eta nik esako nuke minutu baten bueltan edo gutxiagoan Euskadiko txapelduna juvenil mailan 8koan norden jakingo dugula, naiz eta nahiko bideratua dakarren Hondarribiak gaurko estropada. Bai, nik uste ondo eusten ari zaiotela. Erritmoa igo egin dute gainera Hondarribiako taldekoek azken metro hauei ekiteko prestatuz. 28 palada ere hartu berri dizkiegu. Azken metroetan ere Santiago Tarraken erreakzioa ikusten ari gara. Baina Hondarribia ez dut uste momentuan inork bere honetik aterako duenik eta sustean harrapatuko duenik. 39 paladan jarraitzen dute Hondarribiakoak. Hondarribiakoek lortuko dute Euskadiko txapelketa eta bigarren posturako borroka egon diteke, Erne Hondarribia lehen, hortan ez da osantzari kontzi bat kenduko die aurkariei. Azken biru palada ja 6:48 ja Santiago 51 ja Santiago bigarren 3 bat segundo gehiago bere izan ditu, bai, 8ko bat 6:51 eta Urkirolak azkenean bigarren postuan izan baldin bada denbora askoan ere azkenean 3. postuarekin konformatu beharrean izan dira. Garaipena Hondarribiak garaipen handi eta zalantzarik gabekoa. Eta bestalde asko gustatu zait Santiago Tarraken erreakzioa azken 500 metroetan. Bejon deiela, zorionak.
Bueno, interesgarria izan da inolako zalantzarik gabe amaitu berri dugun estropa da, eta, bueno, aurrera doala. Eta ara non, gustora izango dira, Hondarribiakoak. Inolako zalantzarik gabe, sortzikoen bi estropadetan berak lortu bai dituzte. Garaipenak Hondarribiak juvenil mailan 2000 metroko estropada ere muan 6 minutu 47 segundo eta 89 ehunenekotako denborarekin lortu du garaipena. Santiago Tarrakek lortu azkenean bigarren postuaz jabetzea 4:63 hirugarren postuan Urkirolak sailkatu da 6:26 eta laugarren postuan Kaiku 50 segundora. Hondarribiako sortzikoa, Julen Martínez, Ignacio Etxebeste, Julen Balerdi, Oian Andanuik, Unai Enparar, Osertz Larretxea, Ander Lazkano, Unai Jeriko eta Lemazai. Maia Lemazai postuan, Aimar Amunarrizek. Lortu dute urrezko domina sortziko juvenil maila honetan. Baina hemen ez dago ospatzeko ere denbora askorik, hauek garaipenak aipatuta eta zoriondu ondoren, urrengo estropadari heldu beharrean baigara sortziko estropada. Amaitu 48garrena, baina 49garrena lanean dugu eta baita lan erdiak beteta ere laugarren minutura hurbiltzen ari baigara. Senior mailako emakumezkoen estropadari hasiera eman zaionetik, lauko, bikoitzean lauko, eskulean Lutxana lehen kaletik, Santiago Tarrak bigarrenetik, Raspas hirugarrenetik eta Urkirolak laugarren kaletik leian bai ditugu. Eta urrengo estropadaren berri ere eskini diezakegu. Ze 50garren estropada izango da eta gizonezkoen mailan eskul bikoitzean 6 partaide izango ditugu. Lutxana, Nautiko, Barakaldoko Nautikoa, Orio, Arkote, Raspas eta Arriluzeko ordezkariak izango ditugu leian, esan bezala gizonezkoen maila nagusia. Baina horre heldu baino lehen, honen amaiera ikusi behar dugu. Estropada interesgarria baitoa, aldeak ez dira oraindik ere horren handiak, horren zabal nabarmenak, eta 5. minutura hurbiltzen ari garen honetan, lehiak berean jarraitzen du, eta Santiago Tarrakek, baina arrokeria handiegirik gabe, lehen da biziko postua, Urkirolak keutxi egiten dio, eta ez du etxi nahi, eta estropada interesgarria bai, benetan, emakumezko absolutoetan, nagusietan, eskaintzen ari direna,
maila hontan lehiatzen ari diren ontziak. 6. minututik gero eta hurbilago, eta oraingoz behintzat nagusitasuna mugan dagoen taldearen ordezkarientzako, Santiagotarrak taldearentzako, eta esango nuke estropada aurrera joan ala, gero eta gehiago lortzen ari direla. Ontzi tekniko hau ere, arraun bikoitzean aritu behar horrek exigentzia handiagoa eskatzen baitu. Zein minutu eta erdi estropadari zera eman zaionetik. Eta Santiagotarrakeko neskek osatutako laukoa emakumeek, kasu honetan absolutuak baitira, osatutako laukoaren errendimendua polita, inolako zalantzarik gabe. Gogoratu Santiagotarrakek aulki mugikorrean bakarrik lehiatzen duela, eta gaitza oso politak lortutakoa ere. Gazte mailan eta gehien bat emakumezkoen, baina gainera. Bat nazioartean ere doinak lortu duen taldea dugula. Bigarren kaletik lehian daukagu Santiagotarrak. Dagoen Santiagotarrak taldea. Azken 250 metroetan sartuta. Eta estropada aurrera joan ala, gero eta alde handi eta nabarmenagoa. Bigarren posturako gauzak ez daude horren argi, ez daude horren erabakita, eta horre oraindik ere lehia borroka izan diteke. Bandera blanca. Eta lanak amaitzear, ea 8 minututik berako, bai, 8 minututik berako denbora markatuko dutela Santiagotarrakeko eskek. Ja! 7:45. Ja. Eta ja. Kirolakek 10 segundo gehiago ditu. Eta oraindik ere 4 segundo gehiago kirolakek, baino hurrengo sailkatuak. Garaipen handia Santiagotarrakeko emakumeek, absoluto emakumeek lorturikoa 2000 metroko estropada eremu honetan, lauko bikoitzean eta martxan datoz, eta azken ondako ziztuta gogoarekin, hurrengo finalekoak 50. finalak, gizonezkoen maila nagusia, 6 ontzi lehian, bikoitzean. Lehen kaletik Lutxana, bigarrenetik Nautiko Barakaldo, hirugarrenetik Orio, Arkote laugarrenetik Raspas bosgarrenetik, eta Arriluz Getxoko, Arriluze, 6. kaletik, nor baino nor. Bixian ekin diote, gizonezkoen estropadari, gizonezko absolutoen estropadari, eta gainera partaidetza horren oparoa izateak ere, mesede egiteaz gain, lehiaketarako ere gogoak piztu behar dituela.
Hortxe, jarraitzen du estropadak, 2 minutu igaro dira estropada honei hasiera eman zaionetik, eta Orio, hirugarren kaletik, estropada buru, eta Oriotarrak estropada buruan doazela aipatuta, elbideza jogun amaitu berria dugun beste estropadari, baina nagusian absolutoetan emakumezko mailean, lauko bikoitzean, lauko eskulean, Santiagotarrakek lortu baidu garaipena, Etxeberriak, Aizpea Gonzalezek, Ainoa Zatirain eta Naroa Zubimendik lortu dute Euskadiko txapeldu geratzea. 7 minutu 55 segundo eta 31 denbora markatuz. 10 segundo gehiago behar izan dituzte aurreratu bezala Urkirolakeko ordezkariak, eta hirugarren postuan Raspasekoak sailkatu dira 13 segundora. Urkirolaken Lekunbarri, Akairikian Martano, Irati Mercader eta Lide Goñik lehiatu dute, eta Raspaseko zian Nerea Martín Aragón, June Tejada, Maialen Mielgo eta Ibet Zejok lehiatu dute laugarren postuan, Lutxana sailkatu den bitartean. Baina jarraitu dezagun, jokoan dagoen estropadarekin, zela 50. Estropada dugu, eta Oriotarrak estropada eremuaren erditik, estropada buruan, baina besteak ere ez daudez etxitzeko prest, eta besteak beste Raspasekoak hauek ere aurkimugikorra, gaur egun aurkimugikorra bakarrik egiten duten talde horietakoa izanik, aleginak eta bi egingo dituzte, mailarik aliketa honena eta emaitzarik aliketa honenak lortu alizateko, esanuke Oriok nahiko bideratua eta kontrolatua daramala estropada. Ikusten ditugu Orioko bi ordezkariak, Ekain Lores eta Oier Zorabila. Ia eta erdi igaro dira estropari zera eman zaionetik, eta azken 5 metrotan sartuak ditugu txanda hontan lehian ari diren 6 bikoteak. Gaurkoan orain arte gure kontuak zuzenak baldin badira 10 garaipenekin buruan izango genituzke Hondarribiako taldekoak, naiz eta garaipenak aipatzen ari gara, ez txapelketak, hori gero zehatzago atera beharko dugu, baina orain Orio garaipena lortu dezakeela dirudi, eta Hondarribiak hurbildu. Bien arteko lehia berezi horretarako oso baliagarria izan daiteken garaipena lortu dezakete Orioko taldekoek. Marcos Andrés Sarraute eta Leandro Salbañok hain zuzen ere. 6 minutu eta erdi, azken berrogeita hamar metrotan sartuta Oriotarrak, gero eta deserosoago jartzen ari denean itxasoaren uraren egoera erabat kontra baitute, eta bestalde eguraldia ere ilundu egin zaitu desente.
kaletik doazen oriotarrak lanak amaitzear. Ja, 7:30. Ja. 27. 28. 7:33 arkoteko ordezkariak. Ja. 7:52. Bueno. Ba, 7:30 demorarekin urrezko domin berria oriotarrek. Zinarrezko duen bitartean eta raspasekoak brontzea lortu duten bitartean. 3 eta 22 segundora. Zuzen ere, lanak amaitu dituzte baita lutxanakoak. Eta ondoren kaldo. Ja, hauek ere amaitu dituzte. Eta ja, harri luzekoak ere amaitu dituzte bere lanak. 7:30ekin, behin-behineko denbora bada ere garaipena zalantzarik gabekoa Oriok, urrezko domina, Arkotek zilarra eta raspasek, brontzea bere alasak zitzugu. Denbora ofizialak, baile eskuragarri eskura bizkiduten, karitera bat bizkiduten. Denborak. Eta jarraian, daukagun ordenaren arabera, emakumezko juvenilen lemazan gabeko laukoa. Ikusi beharko genuke 2000 metroetan. Santiago Tarrakeko zaskin bat ikusten ari gara orain. Helmuga irtera puntura hurbiltzen ari dira. Bueno, entzun da zalantzak genula eta argitu dugu. Emakumezkoen juvenil mailako emazen gabeko laukoak eta emakumezkoen emakumezkoen bai, juvenil mailako lauko emazen gabekoa eta gizonezkoen eskifak elkarrekin lehiatuko duten 52. estropada. Santiago Tarrak izango dugu 6. kaletik alegia, emakumezkoen juvenil emazen gabeko laukoan, eta aurkin batera, 2000 metroko eremuan jakina, lehen kaletik Donosti Arrauneko eskifista, 2. kaletik Santiago Tarrakekoa, 3. kaletik Lutxanakoa eta Raspasekoa, 4. kaletik maila nagusiko gizonezkoen estropadan hain zuzen ere. Zideak bertze larroketak ikusten ditugu eta estera hasera emango zaio 52. estropadari. Eta beruela, eskola ditugu bikoitzen, biko eskuletan emandako denborak eta bai ez besterik ez geratu da izan sailkapea. Garaipen berria, baina bat egosiz ere garaipenei dagokionez, oraindik ere aurretik jarrituko lukeela Hondarribiak. Amaieran zehatzago eskutu izan zuru dato guzti horiek. Alegia, 57 estropada jokatuta, bai mandamina banatu bai dira eta kontu eta tentuz jarraitu behar ditugu kontu. Lagunako prest.
ez dakit, ziatik errekatzea, aldera begira, gure plantetzea kostatzen ari batez egin, baina zertxo atzeratzen bidela esan duke. Txanda irtera. Haitu minutu galdela behartzuen izan estropada jokoan. Bai, listo, hortxe lanean ditugu alde batetik. Juvenil mailako emakumezkoen nemazen gabeko laukoa, Santarrakeko zia, 6. kaletik lehian izango dire ontzikoak, eta bestalde hauekin batera irtera hartu dute Arraun, Santiago Tarrak, Lutxana eta Raspas karteetako gizonezkoen eskif nagusiak. Garo da, estropari esera eman zaionetik. Eta bere ala, zeko garen ikusten. Ze gertu izan dezaken estropada, baina oso gogotsu behintzat eta indartsu ekin diola, hori bai, bakoratu gara Raspaseko ordezkaria nahi Mielgo hain zuzen ere maila polita ematen ari den arrandaria. Bueno, eta aipatu dugu eskuetan genituela bikoitzean gizonezkoen maila nagusian emandako lortutako emaitzak, eta Marcos Andrés Sarraute Gaiok eta Leandro Salbaño Ratarok Orioko arraunariek, Orioko lortutako markatutako denbora 7 minutu 29 segundo eta 53 ehunenekotakoa izan da, 2 segundo eta 62 ehunenekora arkoteko ordezkariak sailkatu dira, Alejandro Regueiro eta Aimar Astigarraga, eta 3. postuan Raspasekoak sailkatu dira 23 segundora Ander Izarra eta Asier Larrazabalek lortu dute brontzesko domina 3. postuari dagokion brontzesko domina 59 segundora 4. postuan Lutxanako ordezkariak sailkatu dira, Barakaldoko Nautikokoak minutu eta segundo batera 5. postuan eta 6. postuan Aruzako ordezkariak minutu eta 5 segundora. Oso izan da gaur lehiatu den 50. estropada, eta 50. jokatuta, urrengoak 52 garrenak dira, 2 maila desberdinetako arraunariak lehian bai ditugu, 3. minutura hurbiltzen ari garen honetan, gogoratu, mailako emakumezkoen Santiago Tarraken temazen gabeko laukoa dugula lanean, eta berak mailan bakarrik irten badira ere, gizonezkoen eskifak ere lanean ditugula 4 partaide Donosti Arraunetik Peru Ikatzategi, Santiago Tarrak taldetik Asier Reguero, Lutxanako ordezkari bezala Iker Gartzia, eta Raspas taldetik Unai Mielgo. Eta bera dugu. Esan duke lehen da biziko postuan da torkiguna. Unai Mielgo entzuzen ere. Horretzen ari gara. Faltako dute eskifok ez direlako nahi bezain azkarrak, eta luzei egiten dira bai maila honetako estropadak. Sendo Raspaseko arraundaria bere arraunkera horretan. Eta goiza aurrera joan ala, goiza ia
arratzaldea iruditzen zait esan dezakegula, ordu bi eta erdietara hurbiltzen ari bai gara, ia domina guztiak banatuta daudela esan dezakegu, ze hemendik aurrera lau estropada besterik, lau bost estropada besterik ez zaizkigu geratzen. Aurtengo Euskadiko txapelketei dagokionez, gogoratu batzuk Gipuzkoako txapelketak ere estropada eremu honetan jokatu zirela, lehiatu zirela, eta gaurko honi dagokionez azken txampan ere sartu gara. Eguzkiak alde egin digun honetan, eta berean txanda honetan lanean ari diren diartuten arraunariak ditugunean. Hortxe, 5 minutu tardi, eta lan erdiak igarota, jada 1000 metro egin ditu, igaro ditu. Lehen da biziko postuan datorren Raspaseko. Eta bakarrik ari diren Santiago Tarrakeko juvenil emakumezkoak ere lanak betetzen, lan erdiak noski igaro dituzte, baina kasu honetan ordezkari bakarrak izan da, txapelketarako ez da baliagarria izango, baina bai bere prestakuntzarako eta beste nazioarteko estropadetarako iparraldean eta baita beste lurralde batzuetan ere lehiatzea mugitzen bai dira Santiago Tarrakeko arraunlariak. Gaurkoan ontzia osatzen duten arraunlariak Ane Kalbo, Elaia Saez, Maitane Zapirain eta Irati Laguardia ditugu. Eta ia esan dezakegu eskifarekin pikean, lehian doazela, eta horrek ere bestalde zera adierazten du. Lehen da biziko postuan eskifean doan ontzia, etekin ona, errendimendu ona ematen ari dela. Mielgok, hain zuzer ere, laugarren kaletik lehian dugun Raspaseko ordezkaria. Berreun da 50 metro lanak amaitzeko. Eta estropada nahiko kontrolatuta, nahiko lotuta daramala esan nuke Raspaseko eskiflariak. Zortzi minutu igaro dira eta minutu erdi inguruan helmuga puntuan izango ditugu. Azkenean laukokoak ere erdi pike horretan eskifaren aurretik sartzeko alegina eta erritmoa igo egin dute eta baita aurre hartu ere azkenean. Ontzi bi arraunera dijoan, ontzia lau arraunarirekin etekin handi ateratzeko posibilitatea dauka. Amaitu ditu bere lanak, 8:33an, baina hemen balio duena eskifean Euskadiko txapeldun Raspaseko ordezkariak lortutako garaipena Unai Mielgok. Santiago Tarrakekoak ere amaitu ditu bere lanak. Zortzi 47 Raspaseko ordezkariak markatutako denbora, urrezko domina ez zuzen ere Unai Mielgok lorturikoa. Eta ikusten duzunez, urrengo estropada ere jada martxan daukagu, ia 2 minutu, maila nagusiko gizonezkoen
lauko bikoitzean ari diren ontzikoen estropada. Donosti Arraun eta lehen kaletik eta Zarautz bigarren kaletik bi parteide maila honetan. Eta azken txampan ditugu falta diren beste bi eskifak. Arraun lagunak eta Lutxanak. Ureratutakoak. Berehala izango ditugu eskifean emandako denbora, lortutako denbora ofizial horiek, baina bitartean ikusten ari gara, bi ontzien arteko kaso hontan ere 53. estropada honetan Donosti Arraun lehen kaletik eta Zarautz Arraun elkartea bigarren kaletik leian ditugun maila nagusiko lemasain gabeko laukoko estropadak. Eta, ondoren, beste 3 estropada izango ditugu emakumezkoen mailan, emakumezkoen maila nagusian, eskul bikoitzean 5 ontzik parte hartuko dute. Ondoren, lemasain gabeko bikoan 2 txapelketarik ez da izango ondorioz-jokoan. Eta azken aurreneko estropada emakumezko nagusietan eskifa izango dugu 3 ontzik parte hartuko dutelarik, horietako Birraspaseko ordezkariek izango dira, eta gaurkoari amaiera emateko lauko bikoitzean emakumezkoen finala 5 ontzik bertan parte hartuko dutelarik. Baina guzti horietara iritsi baino lehen da bizi beste estropada hauen jarraipenari ekin behar diogu, lan erdiak eta ia 4 minutu behar izan dituzte maila nagusian. Lemasain gabeko laukoan leian ditugun Donosti Arraun eta Zarautz Arraun elkarteko arraunlariek. Eskifean azken sailkapenak eskutartean ditugu 8, 20, 19, 49. Unai Mielgo Roderok Raspaseko ordezkariak lortutako markatutako denbora eta horren ondorioz urrezko domina lortzea lortu dute getxo ingurukoek. Bigarren postuan Santiago Tarrak taldeko ordezkaria sailkatu da. Asier Regero 8 segundo eta 20 minutu eta 12 Donosti Arrauneko Peru Ikatzategi eta minutu eta 13 segundo bat gehiago behar izan du Lutxanako ordezkariak Iker Gartziak. Hau, eskif mailean izanako emaitzak. Gu bitartean jokoan dagoenari heldu behar diogu eta maila nagusian lemasain gabetik dominarik gabeko estropada, baina horrek ez dio inolako benditorik entzen eta direnak eta ez direnak emango dituzte garaipena lortu ahal izateko 6. minutura hurbiltzen ari garenean estropada honi hasiera eman saionetik. Hortxe ditugu azken metroetan sartuta 7. minutura hurbiltzen ari garen honetan
Donosti Arraunekoak urrengo txanda ere martxan jarri zaigula ere ikusten ari garen bitartean. Urrengo txandan emakumezkoen maila nagusiko bikoitzean, biko eskulean, postontzi, Urkirolakeko bat, Santiago Tarrakeko bigarren kaletik bestea. Lutxana hirugarren kaletik, Nautiko Barakaldokoa laugarren kaletik eta Urkirolakeko beste bikoa bosgarren kaletik Leian. Eta azken metroetan hortxe ikusten ditugu Donostia Arrauneko arraunlariak. Hortxe azken parada ja, 7:47. 7:47 lehen kaletik aritu diren arraunekoak eta Ortumoikorreko arraunean horren besteko tradiziorik egiturarik ez zuten zarautzekoak ere, lanak amaitzer ditugu. Erne azken hilada hortze. Bederatzi bat segundo gehiago behar izan dituzte lanak amaitzeko. Esan bezala, txapelketarik ez, biontzik bakarrik parte hartu bai dute eta Donostia Arraunen laukoa osatu dute arraunlariak Aron Agister, Unax Falcon, Aitor Serra eta Iraitz Goenaga izan ditugu. Ofizialak ere eskainiko dizkizuegu, txapelketarik ez izan da ere estropadametan, baina urrengoan Leian dagoen honetan bai emakumezkoen bikoitzean bost talde Leian bai ditugu. Gauzak de gente finkatuta. Nik esan nuke Urkirolakek daramala lehen dabeziko postua, buskarren kaletik doan Urkirolakeko taldea, Santiago Tarrakek ere maila polita eta bigarren postua izan dezake bigarren kaletik ari diren taldekoak. Eta ondoren Lutxana eta Nautiko Barakaldoren artean aldeak ez dira zabalegiak. Dituzte, txanda honetan Euskadiko txapelketa jokoan dutelarik lehiatzen ari diren ontzien artean eta estropada hau amaituta emakumezkoen beste estropada batera izango dugu. Beste kaso honetan ere ez da izango lehiaketarako baliagarria, bi ontzik bakarrik parte hartuko baitute, lemazain gabeko bikoetan maila nagusian Urkirolak lehen kaletik eta Santiago Tarrak izango dugu bigarren kaletik. Ondoren emakumezko nagusiekin jarraituta eskifak izango dira. Eta bertan Raspas Txana eta Raspaseko beste bigarren eskif bat izango ditugu Leian lanean eta hiruak 8 minutu gutxiagotan azken estropadari hasiera emateko plangintzan behintzat jarrita dago eta bertan gizonezkoen lauko bikoitzean agina 2000 metroko eremuan
Orio, Santiagotarrak, Raspaseko lehen ontzia, Raspaseko bigarren eta Urkirolakek lehiatuko dute. Azken bostunetutan sartuak ditugu txanda honetan datozen ontziak. Eta Urkirolakek eusten dio lehen dabiziko postu horri. Bosgarren kaletik, lehen biziko kaletik Urkirolak eta baita bosgarren kaletik ere datoz. Taldeko bi ontziak. Bosgarren ontzi kaletik doan ontzia lehen biziko postuan Urkirolaken zitarikoa. Eta bigarren postuan Santiagotarrak. Kaletik lehiatzen ari den Santiagotarrak eko taldea. Bai, azken 100 metroetan sartuak ditugu txanda honetako ontziak. Eta elkarren arteko aldeak oso nabarmenak. Emozio askorik ez behintzat, txanda honetan. Urreko txatari ere azera eman zaio, gizonezkoen, emakumezkoen mailako lemazain gabeko biko eta hitz egiten ari gara. Urkirolak eta Santiagotarrak eta Urkirolak lehian ari diren ditugun bihotziak eta Santiagotarrakek lortu du hasiera batean behintzat estropada buruaz jabetzea. Lanak amaitzeko 200 metro falta ditu. Bikoitzean lehiatzen ari den Urkirolakeko ontzietariko batek. Santiagotarrak aldetik ere reakzioa ikusten ari gara, reakzioa eta serioa. Serioa, ez dakite azkenean ez ote duten lortuko. Azkenean emozioa ikusten ari gara, behintzat lehen da bizi eta bigarren postu horietarako. Erne. Urkik, bosgarren kaletik. Erne, bai, ja, eta ja. Bueno, 2 segundo eta erdi, 3 segunduko aldea, gutxi gora bera. Ja, eta aldeak aipatu dugu txanda honetan alde xamarrak zirela eta minututik gorako aldea izango da. Zalantzarik gabe batzu eta besteen artean. Eta orain maila nagusiko beste estropada ikusten ari gara. Urkirolak lehen kaletik, Santiagotarrak bigarren kaletik, maila nagusian lemazain gabeko bikoan. Aurretik 55. estropada honetan maila nagusiko emakumezkoen lemazain gabeko bikoan. Hurbiltzen
zertxo eta aurretik, bigarren kaletik doazen Santiagotarrakeko arraunlariak. Eta ez direla iritsi iruditzen zait. Oraindik ere luze egingo zaiela Lemazaingabeko bikoan ari diren hauei gaurko lehia, gaurko estropada. Minutura hurbiltzen ari gara, oraindik ere lan desente geratzen zaie txanda hontan ari diren bi ontziei. Gero eta hobe arraunean esango nuke, aurretik bere burua ikusita urduritasunik gabe behintzat, handirik gabe behintzat Santiagotarrakeko bikotea. Aroa Zubimendi eta Aizbea Gonzalezek osatzen duten bikotea. Eskuartean ditugu falta zitzaizkidugun sailkapen maitzak. Alde batetik maila nagusian gizonezkoen Lemazaingabeko laukoan Donostia Arraun Lagunakek lortutako garaipena, 7 minutu 50 segundo eta 50 eguneko denborarekin lortu dute garaipena Donostiarrek, eta ontzia osatu dutenak Antan Aliester, Unas Falcon, Aitor Serra eta Iraitz Goenaga zen ditugu eta bigarren postuan salkatu direnak. 33 segundora Zarozko arraunlariak izan ditugu Ekaitz Portularrumen, Josu Beiro, Gorka Zubeldia eta Julen Elizazuk. Eta emakumezkoen amaitu berria dugun estropadako denborak ere eskuartean ditugu. Eta estropada honetan garaipena Urkirolakek lortu du 9 minutu 4 segundo eta 17 unenekotako denborari esker. Oiane Tereijo Etxarri eta Maialen Arrazola Santestebanek lorturiko garaipena. Ezagunak ditugu biak, zorionak behondilera. Baita beste guzti ere. Urkirolakeko bigarren beste ontzia izata, bigarren postuan zerkatu dena, 2:80 ia 3 segundora. Eta kasu honetan Irati Merkader eta Ondiz Lekunberrik arraun egin dute bigarren zerkatu den ontzi honetan, ondorioz Zilarra lortu duen ontzien. Eta 3. Postuan zerkatu den ontzia, Deportibo Barakaldo izan dugu, 15 segundo eta eguneneko bat gehiago behar izan dute Urkirolakeko arraunariek baino, eta kasu honetan Maria Perdigero eta Oiane Pardok arraun egin dute aipatu dugun ontzian. Bitartean aurrera doa 7 minututan bete direnean emakumezkoen maila nagusiko Lemazaingabeko biko estropada, gogoratu bi ontzi ditugula leian, Urkirolak eta Santiagotarrakeko taldetakoak, eta Santiagotarrakek gero eta alde handiagoa kentzen ari zaio Urkirolakeri. Eta bitartean eskifak azken aurreneko estropada ere jada martxan daukagu. Eskifean emakumezkoen estropada 3 ontzi bertan, horietako 2 raspasekoak ditugu. Lehen kaletik raspaseko ontzia Maialen Mielgo arraunean, Lutxana bigarren kaletik, Naomi Janesek arraun egiten duelarik, eta raspaseko bigarren ontzia June Tejadak betetzen du edo hortxe doa arraunean. Azken metroetan sartuak, ja 150 metro amaitzear, emakumezkoen Lemazaingabekoen estropada,
eta bai, aipatu dugun bezala santiagotarrakek garaipena lortuko du eta alde zabal xamarrarekin 9 minutu inguruko estropada osatuko dute, azken 3 paladak, Erne, hortxe. Ja, garaipena, 8:45. 8:45. Naroa Zubimendi eta Aizbea Gonzalezek behar izan duten denbora garaipena lortu ahal izateko eta Urkirolakekoen azken paladak ere hortxe ikusten ari gara. Lanak amaitzear, 3 palada, hortxe, 2, 1, aio, amaitu dute hauek ere bere estropada, Aizea Gozategi eta June Baldak osaturiko bikoa Urkirolakentzako 2. postua. Hementxe datoz, azken aurreneko estropadan parte hartzen ari diren eskifak, maila nagusiko eskifak, 3 partaide, hoietako 2 raspas arraun taldekoak, eta 2. kaletik doan Naomi Llanes, emakumezkoen maila nagusi honetan, Lutxanako arraunaria, 3 bizkaitar aurrez aurre. Eta suposatzen dut, hauek ere prestatzen egongo direla azken txandan arituko diren gizonezkoen lauko bikoitzak, Orio izango dugu lehen kaletik, Santiagotarrak 2. Raspas 3. Raspaseko beste laukoa 4. kaletik eta Urkirolakekoak izango dira 4. kaletik arituko direnak gaurko azken, begiratzen nintzen beste paperen bat edo geratzen zitzaidan azpialdean, gaurko azken estropadan 57. estropadan. Eta seguru nago, estropada hortan ere, maila nagusiko lauko bikoitzen estropadan borroka ikusiko dugula. Gaurkoari amaiera emango dion estropada horretan. Horrekin. Aurrera doa eskifen lana. Emakumezkoen mailako estropada. Eta benetan estropada gogorrak izaten dira eskifeko estropadak eta baita prestakuntza ere bakarrik aritu beharra urte osoan zehar. Bueno, emakumezkoen lemazen gabeko bikoan izandako emaitzak eskuartean ditugu, 7 minutu 54 segundo eta 35 eunen Santiagotarrakeko bikoak behar izan duen denbora garaipena lortzeko, Naroa Zubimendi Barelak eta Aizbea González Marfuliek lorturiko garaipena eta 2. postuan, zelkatuta kontzia 29 segundora Urkirolakeko bikoa izan dugu lemazen gabeko bikoa Aizea Gozategi Urbieta eta June Balda Berrak osaturikoa. Nagusiko estropada eta maila nagusikoak dira, falta diren biak amaitzea falta zaigun eskifaren estropada, 7 minutu bete dira estropadari zera eman zaionetik, eta laukoen estropadari ere, lauko bikoitzen estropadari ere une batetik bestera hasiera emango zaio, eta horrekin ere hasiera emango diogu gaurko amaierari. Goiza luze joan da, baina iruditzen zait merezi izan duela ultimogikorrak olako jarraipena eskaini ahal izatea horretik eta gehiago, tostako arraunari eskaintzen zaionean, eta iruditzen zait guztien artean bultza egin behar dugula, arraun egin behar dugula maila guztietan, eta ultimogikorrean baita ere aurrera egiten zen gure kirolak. Egiten du gabe, mentxe gabe, azken estropada honen hasiera eskaintzeko
gogoz. Ea, Eskiferena aurrera doan bitartean. Salida rápida, atención. Azken 200 metroetan sartua Raspaseko ordezkaria, lehen postuan datorren ordezkaria, eta ja martxan dugu azken gaurko azken estropada. Maila nagusia gizonezkoetan, Orio lehen kaletik, Santiago Tarrak bigarrenetik, Raspas hirugarren kaletik, Raspaseko beste ontzia laugarrenetik, eta Urkirolak laugarren kaletik. Azken 200 metroetan Eskifen estropadan garaile izango den Raspaseko ordezkaria, lehen kaletik irten den Maialen Mielgo Rodero. Beretzako azken paladak. Estropada luzea zalantzarik gabe, 10 minutu inguruko estropada, esfortzu ikaragarria da ultimo ikorrean. Eta lauko bikoitzean hortxe ikusten ari gara, Oriotarrek lehen kaletik dijoazen Oriotarren ahalegina, esfortzua lehen da biziko postuan. Naiz eta estropada zizaigula, ez denbora gehiagi igaro. Maialenek garaipena lortuko du emakumezkoen eskifean, Raspaseko ordezkariak bederatzi 46 behin-behineko denbora, kasu honetan ere denborak ez dute horrebesteko garrantzirik, ez dagoelako beste txandarik, urrezko domina. Ondorioz, Maialen Mielgo Rodero Raspaseko arraunlariak lorturikoa, baina guk beste estropadari ere begiratu behar diogu. Leia eta askoz gehiago baitago jokoan gaurko azken estropada honetan, eta gogotsu eta ziztu honean ekin diote 35 palada eta erdiko erritmoan datoz Oriotarrak. Estropada hasi besterik ez da egin, bitartean ikusten ari gara esfortzu izian estropada amaitzen ez dela ere beste bi eskifetako ordezkariak lanean. Hain zuzen ere bigarren postua lortuko duen June Tejada Tellezek, Raspaseko beste arraunlariak orain 81 metro falta dituela, eta Oriotarren irteera benetan ikusgarri eta sendoa, nahiko garbi ikusten baita bere lehen dabeziko postua. Hortxe, eskifian amaitu du bere estropada Raspaseko beste ordezkariak. Urrea eta Zilarrak lortu dituzte Raspaseko eskifistek, Maialen Mielgok eta June Tejadak. Eta lanak amaitzear, oraindik ere metro batzuk falta dituela, Lutxanako arraunlaria den Naomi Janez eskalada. Azken 5 paladak, eskifean lanak amaitzear ditu dugun arraunlariarentzako honek ere amaitu ditu bereak, 3. postuan Lutxanako Naomi Janez, eta azken estropadari heldu behar digu. 3 minutu eta erdi igaro dira zera eman zaionetik. Gaurko 57. estropadari, 2000 metroko estropada ere muan, lauko bikoitzean, Orio ikusten ari gara estropada buruan, lehen kaletik dijoazen Oriotarrak, eta alde konton izateko modukoarekin, iruditzen zait ez dakite sustean, baina behintzat errex, kakotxartean, lortu dutela estropadaren buruaz jabetzea. 4 minutu eta erdirako bidean, aipatu dugu 35 paladako erritmoan zijoazela, eta bere ara ikusiko dugu, horrei eusten dioten, edo zertxo bait aldatu duten, ez, hor, exacto! 35 paladan jarraitzen dute, suposatzen dut
hori izango zela jarri dieten helburua, eta ondo eusten ari zaiote, eta gainera etekina ateratzen ari zaiote arraunkera horrei. Ontzia oso abiadura politean, asentatua, eta zifristina hundirik atera gabe ikusten ari bai gara Orioko laukoa. Bestalde ikusten ari gara, beste ertzeko ontzia, bosgarren kaletik dijoan Urkirolak izan dezakegula bigarren postu horretan ahaleginean hortxe ari direla Oriotarrekiko aldeak moztu, laburtu nahian, azken 500 metrotan sartuta, eta berehala ontzia hauek bai abiadura ikaragarrian mugitzen bai dira. Eskifisten denborak ere baditugu, hauena desente gogorragoa izan da bai. 9:46, 89, Maialen, Mielgo, Rodero, Raspaseko arraunlariak behar izan duen denbora Euskadiko txapeldun bezala geratzeko urrezko domina lortu alizateko. Minutu eta 20 segundora 11:07 denborarekin June Tejada, hau ere Raspas taldekoa, eskifean, eta hirugarren sailkatua Lutxana Arraun elkarteko Naomi Janez Eskaladak, 2 minutu eta 58 gehiago behar izan ditu Maialen Mielgok, baino, hauen artean, banatuko dituzte gaurko 3 dominak. Eta azken dominak erabakiko dituen estropada jokoan. Gizonezkoen maila nagusian, lauko bikoitza, eta agian, nik nibitzaten nuen espero, horren aldiak nabarmenak izatea, borroka estuagoa izan zitekeelaren susmoa banun, baina argi dago Oriotarrak gauzak erabat garbi ustea, eta zalantzarik gabeko garaipenaren bila irten direla gaurko azken estropada honetan, eta egoera ikusita nahiko denbora polita ere markatuko dutela ikusten ari gara. Urkirolak izango da bigarren postuan sailkatuko den ontzia, azken 3 paladak abiadura honean bai dijoa, 2 eta 3 ja! 7-0-4 eta ja! Urkik ere amaitu ditu bere lanak, estropada polita zalantzarik gabe hauek ere eginikoa, eta Raspasek ere amaitu ditu bere lanak 3. postuan. Santiago Tarrakek lortuko du 4. postua, 2. kaletik lanak amaitzer dugun Santiago Tarrak taldea ja, eta Raspaseko 2. laukotea, ikusten ari gara, 4. kaletik aritu den laukoteak amaituko ditu oraintxe, 5. postuan ja! Garaipen polita, Oriotarrek lorturikoa, eta berriro esan behar, nagusitasun handiarekin baita lortu ere. Berala eskainiko dizkizio gutxan dauntako denborak, eta gaurkoari agurtzeari ere ekin beharko diogu. Arraunaria bezala guk ere etxea badugu, eta estrafota batako gaituzte. Berela izango gara zuri. California dreams. Now I am all the things that
Gotta dream about it. Gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it. Gotta dream about it. Gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it. Gotta dream about it. Gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it. Gotta dream about it. Gotta find a way to do the things that make you feel alone. Stop that. Stop that. Bai, hementxe jarraitzen dugu gaurkoaren amaierari heldu behar diogu, baina jakina hori baino lehen nola ez, ikusi dugun azken estropadako emaitzak denborak eskaini behar dizkizuegu. Oriok, esan bezala lortu du garaipena, eta garaipen sendoa 7 minutu 4 segundo eta 75 eunenekotako denborari esker. Urkirolak bigarren postuan sailkatu da, 8 segundo eta 37 raspaz. Hirugarren postuan 17 segundora. Laugarren postuan Santiago Tarrakeko laukoa sailkatu da 40 segundora. Eta 54ra iritsi da raspasekoen bigarren lauko bikoitza. Oriokoek urrezko domin berria lortu dute, eta oriotarren laukoa osatu duten arraunlariak Miguel Ángel Millares historikoa, Marcos Andrés Sarraute, Ugaitz Astigarraga eta Leandro Salbaño izan dira Goi-mailako taldea, goi-mailako arraunlariak, eta hori dela eta ikusi dugu zer nolako etekin ateratzeko ahalmena izan duten oriotarrek azken estropada honetan. Aipatu dugu gauzak estutzen ari zirela, eta azken estropadetan emandako emaitze kontuen izan da, hori Hondarribi eta Orioren arteko borroka dema horretan, gauzak parekatzen ari zirela. Argi utzita, garaipenak, txanda desberdinetan izandako garaipenen inguruan ari gara, ez Euskadiko txapelketen inguruan, kontu hori zehatzago atera beharrean bai gara, baina garaipen gehien lortu dituen taldea gaurkoan, berrirore diot, garaipen gehien, ez Euskadiko txapelketak gehien lortu dituena, ez dut ezaten hori ez denik, baina baieztatu beharrean. Garela, bai. Hondarribia dugu, 9 estropadetan izan dira garaie Hondarribiakoak, berdeak. 9 garaipen, 3 bigarren postu eta 4 hirugarren postu lortu dituzte. Hurrengo sailkatua, Orio, 8 estropadetan izan dugu garaie oriotarrak, 5etan bigarren geratu dira eta beste 5etan hirugarren postuan. Zailkapen honekin jarraituta, 3. postuan Santiago Tarrak 7 garaipen lortu dituztelarik, 4 bigarren postu eta beste 2 3. postu eta 6 garaipenekin berdinduta, nortzuk izango? Eta kasualidadea haure. Donostiako bitaldeak, Urkirolak eta Donostia Arraun eta Urkirolak 6 garaipen lortu dituzte. Esan behar aurretik Urkirolak sailkatu dela zilarrezko bigarren postu 7 lortu dituztelako eta beste 5 hirugarren postu, Donostia Arraunek 4 bigarren postu eta beste 2 hirugarren postu lortu dituzten bitartean. Eta 3 garaipenekin, hauek ere aipatuko ditugu, Harriluze Getxoko taldea eta baita Raspasekoak ere, biak Getxoko ordezkariak 3 garaipen lortu dituztelarik bai batak eta bai besteak. Lanak hainbestian behintzat amaituta eta aulki mugikorreko arraunaz gozatu eta disfrutatu ondoren, gure inguru hau ere ustutzen hasi zaigu, gazte mailako arraunlariek dominak eta jaso bezala etxealderako bideari heldu diote hainbatek, eta guk ere horrei heldu beharko diogu, gure tresneri, tramankulu eta behar genitun guztiak jaso eta arrantxatu
Ondoren, plazer bat izan da gaur ere zuekin izatea, naiz eta badakigun, baluz egiten direla aurki mugikorreko estropada hauek, aipatu dugu, bai, 57 izan dira guztira, baina iruditzen zait, egin beharreko lana zela eta alde hortatik aurki mugikorra ere maite dugunok, eskerrak eman behar ditugula, egin den esfortzu horregatik streaming bidez zuei estropada Euskadiko aurki mugikorreko txapelketak eskaini ahal izateko. Mila esker antolakuntza guzti honetan parte hartu duten guztioi, baita beharrezkoak diren sendagile eta ingurukoak eta baita antolakuntzan beharrezkoak diren ertzainei ere. Gaurkoz, esan bezala besterik ez, epaiei ere arboan ditugu bi, eta hauei ere Barcelina pixka bat eman beharko diogu, estela gurekin azarretuko dira. Gaurkoan behintzat iruditzen zait galtzak betelan izan dituztela, eta inbestian atera dutela gu alegindu garen modu berean gaurko lanak, eta urrengo zita badakizue, urrengo asteburuan ere gurekin izango duzuela, kaso hontan Gipuzkoako traineru txapelketak jokoan izango diren estropadan. Jaun Andreok, lagunok, plazer bat izan da, agur terdi guztioi. Hurrengo arte, aio!